Arratsaldeon, ongi etorri eta eskerrik asko una hurbildu zazten guztioi, eta etxetikan jarraitzen nahi zazten ere eskerrik asko. Oroimena eta egia bizikidetzaren bidea hitzaldi ziklo antolatu dugu, udalaren ordezkaria dugun bi alderdien ekimenez. Duela hilabete batzuk Arantzadi elkartearekin hitzarmena sinatu genuen, Oiartzunen 1936tik gaur egun arte izandako giza eskubideen urraketak ikertzeko. Gertatutakoaren egia zabala bereskuratzeko martxan jarritako bide honek memoria partekatua ereki nahi du. Egia ezagutzeak, gatazkak jendartean duen eragina ezagutzen lagundu dezake. Giza eskubideen urraketak duten dimensio humanua azaleratzen. Edota sufrimentoan hitzak ikustarazten eta gure memoria kolektiboan merezi duten tokia izaten. Egia eta memoria duten garrantzia jabetzeko antolatu dugu hitzaldi hauek. Hitzaldi hauek herritar guztiei bideratu daude. Herritar guztiok jabetu behar dugulako honen garrantziaz. Gaurko hitzaldian parte hartuko dutenei ongi etorri eta eskerrak emaite dizkiet. Jon Mirena Landa, Carlos Beristain daude gure artean, eta Aitziber Blanco gidari lanetan. Gehiago luzatu gabe, Aitziberri emango diotitza, gonbidatuak aurkeztu eta gaian sakontzen hasteko. Mila esker. Esker, aurkezpenagatik eta mila esker gaurkoan honea hurbildu zareten guztioi egiten duen eguraldi zoragarriarekin eta COVID egoera honetan. Eta baita ere mila esker, etxetik jarraitzen gaituzuen hoiei, nahiz eta ikusi eta bitxia egiten da batzutan, streamingen bitarteaz. Eta mila esker ere Jon eta Carlosi, ze badakigu agendak oso estuak dituzuela eta eskerrik asko ere gaurkoan hemen gurekin izateagatik. Mila esker. Esan bezala, ekitaldi honekin jarraipen ematen diogu, duela pare bat aste hemen izan genitun baita ere Irantzumendia eta Berta Gaztelumendi, eta egiaren bideo horretan sakontzen jarraitzeko gaurkoan Carlos Martín Beristain eta Jon Mirena Landa ditugu. Lehenengo eurei hitza emango diegu, pixka bat izenburuak esaten duen bezala egia berreskuratzeko eskubide horren bilakaera ezagutzeko. Nazioarteko esperientzia ezagutu eta hortik ere gurera ekarri dezagun hori edo baliatu dezakegun hori ikusten lagunduko gaitu Carlosek eta gero Jonek lagunduko gaitu egiaren eskubide horren bilakaera juridikoan murgiltzen eta lagunduko gaitu eta ulertzen, pixkat, ze egoeratan dago, ze bilakara izan duen, ze erronka dauden. Beraz, hasteko aurkezpen txiki bat egingo dut, bakoitzana, eta gero ja eurei hitza emango nieke. Carlos Martín Beristain, medikoa eta psikologian doktorea da, Latinoamerikako eta munduko beste eskualde batzuetako giza eskubideen urraketen ikertzailea, eta erreferentzia biktimei ematen zaien arreta psikosozialean. Giza eskubideen gorte interamerikarraren aurrean, ebaluazio mediko eta psikosozialerako peritua izateaz gain, biktimei buruzko aholkulari gisa lan egin du nazioarteko gorte penaleko hainbat kasutan. Guatemala Nunca Más txostenaren koordinatzailea izan zen eta Peru, Paraguai eta Ekuadorreko egiaren batzordeetan aholkulari. Azken urteotako lan artean, azpimarratzekoa da giza eskubideen batzorde interamerikarreko aditu independienten disiplina arteko taldean parte izana, Mexikon desagertarazitako 43 ikasleen kasuan, Ayotzinaparen kasuan, eta gaur egun Kolonbiako egiaren batzordeko kidea, azken urteotan erbestean bizi diren Kolonbiako herritar desberdinen testigantzak jasotzen bereziki. Aldizkari espezializatuetan hainbat argitalpen egiteaz eta talde lanetan ibilitu da, eta gurera ekarrita ere, berreskuratu nahiko nuke be, Carlosek ere aritu dela biktimen akonpainamenduen eta egiaren bilaketan izandako zenbait egitasmotan, besteak beste Glenn Cree ekimena, indarkeria desberdinetako biktimak elkartu zuen egitasmo hartan, bertako errastatzaile taldeko partaide bezala, eta baita ere aurrek ondoren Jonek azalduko digun 107/2012 dekretu horren baitan sortutako balorazio batzordeko kide bezala, eta azkenengo gauza, lehenengo urteko Renekazin sari duna. Jon Mirena Landa, jurista eta zigor zuzenbideko katedraduna,
Euskal Herriko Unibertsitateko Zuzenbide Fakultatean, Bizkaiako kampusean, eta Giza Eskubideen eta Botere Publikoen UNESCO katedralen zuzendaria. Ikerketa hildo nagusiak, besteak beste, batzuk arrazakeria, xenofobia, diskriminazioa, gorrotoa, terrorismoa, gizarteriaren aurkako krimenak, giza eskubideak, biktimak eta penologia dira. Jon Mirena irakaslea edo ikertzale bizitaria izan da, besteak beste Europako Unibertsitate desberdinetan, Hamburgon, Edinburgon, Bienan, eta Cambridgeko Unibertsitateko nazioarteko zuzenbide ikerketa zentruan. Espainiako gobernuak finantzatutako ikerketa talde bat zuzentzen du penologiari buruz, gorroto delituen eta terrorismoen inguruko intzidentzia bereziarekin. Bestalde, Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailaren giza eskubideen zuzendaria izan zen, 2005-2009ko legealdi hortan, eta hainbat aldizkari espezializatuetan argitalpenen egilea da eta ikerketenetan parte hartu du. Aipatzeko zenbait ikerketa edo txosten, aipatuko genuke motivazio politikozko indarkeriak eragindako giza eskubideen urraketen biktimen txostena edo landa txostena ezagutu zena 2008koa, eta azkena egunetan ikusi zaitugu baita ere Naparraren kasuaren inguruko burutu duzuen ikerketarekin, ezta? Eta, pixkat ezagutzeko hola modu zabalean euren ibilbidea, eurek entzunda, gero solasaldiako denbora izango dugu, baita ere entzundako horretatik argi gelditu ezaizkigun gauzak edo argitzeko aukera, eta zuen ekarpenak egiteko aukera. Eta streamingez jarraitzen duzuenak txata baliatu dezakezu hortako. Beraz, ni hemen gelditzen naz, eta hitz ematen dizut, Carlos. Bueno, eskerrik asko, konbidapenagatik eta Maiortzun udaletzen jarreragatik ere. Bueno, ja, orkestutanago, gauza pila bat elkarbanatzeko nahian, alde batetik, sentitzen duen euskara batzutan ez bada oso ona, askotan lan egiten dute Latinoamerikan eta ez daukate aukera asko hitz egiteko euskara. Beraz, pasatzen naiz erderara batzutan, gero berriz pasatuko naiz euskarara. Alde bat, hasteko moduan, ez? Nik uste dut violentzia politika edo gerra bat sortzen denean, hori alde soziala edo kausa soziala bada, ez? Atzean dagoena alde sozial bat da, baina kontraesan nagusia da, nahiz eta kausa sozialak izan, normalean ez dago alde sozialak hortaz hitz egiteko. Eta hori da kontraesan izugarria. Eta ez dago alde sozialak hitz egiteko, beldurra ematen du hitz egitea, nork ulertuko du, zertarako baliogarria izango den hortaz hitz egitea. Eta nik uste dut hor, kokatzen da desafio handi bat, ez? Zelan zabaltzen dira rekonstruzio horretarako alde sozialak. Eta alde sozial horretan zelan hitz egin daiteke, zelan lan egin daiteke modu konstruktibo batetan. Eta hori da egiazko komisio bat munduan. Hori da, orain gaude lan egiten Kolonbiako egiazko komisioa. Nik beti esaten du, egiazko komisioa dago bideratuta argitzeko zer gertatu den gatazka luze horretan, eta guk egingo dugu urte honen amaieran presentatu behar dugu txosten bat, hori izango da gure emaitza, baina prozesua da oso importantea. Ez bakarrik emaitza, zelan kokatzen den historia bat, zelan badagoz ikerlari batzuk hortaz aritzen direlak eta hartzen dute testimonioak eta begiratzen dute horrain arte publikatu dena, hori da porte bat, hori da txosten bat. Baina oso importantea da, zelan egiten diren gauzak, ze esparru sozialak zabaltzen diren gauzak egiteko. Beti izaten dut, egiazko komisio bat edo olako prozeso bat, nahiz eta herri txiki batetan egin, egiaren prozeso horiek beti dira
aukera bat egiteko, inoiz ez den denbora egiteko gauzak egin dezagla orain. Inoiz ez da izan posible hortaz hitz egitea. Gizarte bat bizitzen denean violentzia garaian, inoiz ezin da hortaz hitz egin. Edo hitz egin daiteke modu konfliktibo batetan, ez? Bata bestearen aurka, eta salaketa honetan, beste salaketa beste aldean, baina ez pentsatzen zelan rekonstruzio mailan, ze gizarteak zer egin behar duen, nola hitz egin behar den, zer egin daiteken, hainbat minarekin, ez? Mina ez da pasatzen denbora pasatzen denean. Mina askotan gelditzen da, edo sufrimendua gelditzen da, eta askotan ez da inoiz egon denbora hortaz hitz egiteko. Inoiz ez da egon konfiantza hortaz hitz egiteko. Ni parte izan nuen, hori nila urte batzuk, esperientzia horretan, azkenengo frankismo garaiko denboraldian horretaz entzuteko Lei de Memoria Historika kanpoan gelditutako jende pila bat. Eusko Jaurlaritzak sortu zen prozeso bat, eta ni izan nuen komisio horren partaide bat. Eta izan genuen diskusio hasieran, ez? Bueno, gu gaude komisio bat, Comisión de Evaluación deitzen zen, Comisión de Valoración deitzen zen, azten da txarto, Comisión de Valoración bat esatea, no? Zer baloratuko duzun, baina hori izan zen prozesua. Baloratzeko horra presentatzen ziren testimonioak eta historioak, ez? Eta jatzo genituen, ez dakit, 200 kasu, gitxi gora bera. Eta jende askorentzako izan zen lehenengo aldiz hortaz hitz egin zuela. Orain dela 40 urte, edo 50 urte. Lehenengo kasua aurkeztu zena, izan zen 1968an gertatutakoa. Eta familia, familia parte bat hil zen, gizona hil zen, emakumea hil zen, baina seme-alabak etorri ziren aurkezteko kasua. Eta izan zen lehenengo aldiz hortaz hitz egiten zuela. Orduan, historiaz de, zelan egiten dugu, zer erantzun ematen diogu biktima hoiei, zer egingo dugu gero beraiek kontatzen diguten historiarekin, baina baitele zelan egingo dugu prozesua. Hori ezin da izan ventanilla bat. Arkezten dira paperak, hemen daukazu paperak, prozeso administratibo bat egiteko, reparazioa dagoen, edo zer dagoen, ez. Hori izan behar da beste historia bat. Eta lehenengo erabakia izan zen, zabaldu behar dugu esparru bat, espazio bat, jendearekin lan egiteko, entzuteko. Eta ez bakarrik bat entzutea, bakoitza bat, komisioaren bat entzutea. Ez, danok egongo gara entzuten. Bata hartu behar zuen testimonioa. Eta askotan tokatu zitzen niri, gidatzea prozesu hori. Baina hor zegoen jende guztia. Zagatik, simbolikoki oso importantea da. Jendeare, komisio osoa entzuten duela. Eta praktikoki oso importantea da, zelan bideratzen den hori. Hain importantea da, zer egiten den, nola egiten den gauzak, zer egiten den baino. Ia importantea dagoa, zelan egiten diren gauzak. Testimonioa hartaiteke, eta izan daiteke interrogatorio bat. Eta jendea txarto sentitzea. Klaro, hortaz hitz egitea, mina ekartzen du. Ez da erreza hitz egitea gertatutako torturari buruz, hilketari buruz, ez da erreza. Hori, bakoitza, biktimak hortaz hitz egiten denean, bueltatzen du leku horretara. Bueltatzen du atentatuaren egoera, urte horretara, torturatuak izan zena, kartzelan egondako jendea, bueltatzen dira historia horretara. Eta gu, prozesu hori zabaltzen denean, kontestu positiboa jar daiteke, eta baita ere kontuz egin behar dira gauzak, importantea izateko, positibo izateko hortaz hitz egin guten jendearentzako. Hori ideia batzuk azteko gero eztabaida. Beste ideia batzuk. Oso importantea da ere zelan hitz egiten da gauza horietaz. Segatik, nik azten banaiz esanez, hemen, adibidez, que violencia terroristari buruz azten banaiz hitz egiten, zuen arteko batzuk esango didazue, zuk hitz egiten ari zara etari buruz.
No? Eta esaten badut violentzia politikoa Euskal Herrian, norbaitek esango dit, zu zaoz legitimatzen etaren violentzia. Ze ematen diozu estatu politikoa. Eta horrek suposatzen du hizkuntza ere, hizkera ere, bahituta dago konfliktoengatik. Ezin da hitz egiten, nik hitz egiten dut konfliktos, jende asko esaten dik, hemen ez dago konfliktorik, zu zara ezker abertzaleko kidea, edo pentsatzen duzu ezker abertzaleko kide bezala, ze horiek erabiltzen dute konfliktoa. Nik esaten badut hemen demokrazia dagoela, asko esaten didate, bueno, zu zaoz zara perspektiba konstituzionalista batetan, edo zu hitz egiten duzu violentzia terrorista, hitz egiten duzu horretaz, eta zara arduratzen edo ez duzu kontutan hartzen bestea. Horrek suposatzen du, bilatu behar dugu hizkuntza ere, hortaz hitz egiteko. Ze, hori, El Salvadorrean ni hasi nintzen lanean 89an. 1989an, gerra erdian joan nintzen, torturari buruzko mintegi bat egiteko, 3 hilabetetarako, zelan lagundu torturatuak izan ziren jendeak, militanteak eta holan. Eta lan egin nuen aste batzuk Martin Baró jesuita bat. Hor izan zen jesuiten, bueno, bakizu Ellacuría, Segundo Montes, Martin Baró izan zen kide horietako talde bat hildako, bueno, bataionatak hil zituztenak azaroaren 16an. Eta bera psikologo sozial zen. Eta berak esaten zidan, beitu, polarizazio kontesto batean, esango dut erderaz, ez dakizelan esaten den euskera, baina, las preguntas tipificantes sustituyen a las preguntas de contenido. ¿No? Pregunta tipificante es ¿de qué lado estás? ¿No? Eta pregunta de contenido da, zer esaten duzu? Orduan, ez da hitz egiten zer esaten, entzuten zu zer esaten duzun, baizik eta de qué lado estás. No? Eta nik entzuten badut, zure hitz egiteko moduan edo hitz egiten baduz ez dakiz zer, ensegida ipintzen dizut, alde batetan edo bestean. Eta ez dago hortxadarrik, ez dago kolorerik, ez dago grisik horien artean, ez? Edo zara hemen, edo zara hemen. Eta ez baduzu zure burua kokatzen alde batetan, besteok kokatuko zaituzte beste aldean. Orduan, bueno, hori da gainditu behar dena. Hori da gainditu behar dena. Ze, gai izan behar dugu, hortaz hitz egitea, kontenido, edo zer gertatu zen, horregatik hain importantea den, gertatutako ikerketak egitea. Eta alden neurrian, hori beti badago jende asko zalantza jartzen duela gauzak, hori esen pasatu, hori normala zen garai batean, normalak ez ziren gauzak esatea intolerableak direla, nik uste dut hori gauza importantea, askotan normalizatzen du gauza guzti horiek, eta baita ere alde desberdinetako sufrimentoa aurre egin behar da. Beldur barik, ze hori da nik uste dut jarrera importanteena. Eta beldur barik eta klasifikatu barik. Eta esan hau bestea baino importanteagoa da, Osea, Egiazko Komisioan Surafrikan, Desmond Tutu, hori izan zen Egiazko Komisioaren presidentea, egite zuen gauza bat, gero, ikerlari batzuk deitu zuten, igualazion moral del sufrimiento, holan deitu zuten. Eta horre suposatzen duen, hemen hildakoak direz. Naiz eta hau etako aldekoak izan ziren, edo beste aldean galeko taldekoak sortutakoak, eta beste bat handi pasatzen zen ez da gizere, eta hau polizia gildakoa, eta hau guardia zibila gildakoa, berdin dira. Berdin dira, egoera desberdinak, esanahiak desberdinak agian politikoki, baina dignitate moduan berdina dira. Eta ez badago hortaz akordio bat, oso zaila da hitz egitea beste gauzetaz. Ze bakoitzak ikusten du beti esaten dena
zure aurka, edo besteen aurka. Eta hor kokatu behar dira gauzak modu zabal batetan, eta dignitatea da oso importantea. Zelan zaindu, zelan errespetatu jendearen dignitatean, ni ez nago ados politikoki, ni ez nago ados, honekin edo bestearekin edo ez dakiz zer, hori berdin du. Asuntoa da egotea politikoki ados edo ez ados, baizik eta zelan imini oinarri bat, non dignitatearen errespetua dela, oinarria ematen digu aukera hortaz hitz egiteko, edo handik pausoak ematea. Hori barik ezin dira pausoak eman. Hori barik bakoitzak beti ikusten du, besteak esaten duena, edo jarrera manipulatuta, edo ez badu, hitz egiten du gauza batxutaz, baina ez beste askotaz, orduan naiz eta, ni beti esaten dut gauza bat. Oso importantea da, hau, igualación moral del sufrimiento desmututuk esandakoak, naiz eta, eta erderaz esango dut ere, los mecanismos de victimización ser distintos. Gauza bada, zelan victimizazioa hartzen du dignitate berberarekin, biktimen dignitate berberarekin, naiz eta ez egon ados politikoki, naiz eta gero estatuaren ardura, edo etaren ardura, edo poliziaren ardura, edo partido politikoen ardura, desberdinak izan. Eta hor bakoitzak izango du bere analizia. Eta seguro hortan ez gara iminiko ados, ez dakiz zerbak nor, baina oinarri hori horretan adostatu behar dara. Nahi badugu emon pauso, elkarren arteko pausoak, nahiz eta politikoki desberdinak izan. Egin genuen historia hori Glencrieko esperientzian. Glencrieko esperientzia oso lekzio sakonak eta asko ditu. Kontatuko dut gauza batzuk horretaz. Lehenengoa, zergatik joan ginen, bakizu Glencrien egon ginen lanean 5 urte, bi aldetako biktimekin lan egiten, hau da, etako biktimak, GAL, Bataien Basko Espainol, AAAren biktimak, eta gero, poliziaren biktimak, eta Guardia Zibilaren biktimak ere, eta osatu genuen talde desberdinak, zergatik deitzen da Glencri esperientzia hori, asmoa zen, ia posiblea zen, biktimen desberdin arteko dialogoa sortu edo ez. Hori zen helburua. Eta zergatik joan ginen Glencrira. Joan Irlandara, Dublin ondoan dagoen leku horretara, horrazi ziren Stormont akordioen lehenengo pausoak han eman ziren. Zergatik joan ginen horra. Joan ginen horra izatea, esango dut, kontesto positibo bat. Olako prozesuak ezin dira egin ez badago kontesto positiboak. Zelan egin prozesu bat hitz egiteko min horretaz, biktiman desberdinekin, osatu behar dugu metodologia, osatu behar dugu esparru sozial bat ere egiteko edo pausuak emoteko. Ez bere, egiten badugu hemen ordu batetan, edo dan beti, irratia, izparringeak, izparringeak zen ezaten, periodikoa edo ez dago, dana jarritzen du normalean hortaz hitz egiten dugun eredua. Eta joan ginen, hau moztu behar, joan behar dugu beste leku batetara, ikusteko haber prozesu, posible den prozesu hori egin, edo igual ez da posible, ez genekien hasieran. Eta egin genuen prozesu hori, claro, aukeratu genuen biktimak. Nortzu ziren ados egiteko prozesu bat. Ez genekien hori nola eramango gintuzten, ez genekien. Ze hori inoiz ez dakizu horraino noraino helduko den. Baina, asuntoa zen, aktitude edo portaera positibo esan, nahiz eta jende asko esan zuen, bueno, ez dut uste hau inora joango denik. Ez dut uste. Baina, bueno, prest nago saiatzeko. Bueno, hori zen pausoa. Ezin da hori egin, jendea ez badu nahi prozesu bat egin. Ez badauka zentzua haientzako.
Nik esan, gero voltatuko naiz honetana, baina joango naiz peritaje bat, Korte Interamerikanaren aurrean egindako peritaje batetan, orain dela urte asko. Beste 43 desagertuen kaso Pueblo Bello, deitzen da. 43 desagertuak, 1980an edo, Kolombian. Eta ni nengoen egiten peritaje bat. Hau da, txostena egin behar nuen epailentzako. Korte Interamerikanaren epailentzako. Bueno, eta nengoen elkarrizketatzen jende pila bat, biktime pila bat. Eta elkarrizketatzen nengoen aita bat. Bere semea desagertua izan zena kasu horretan. Eta esaten diot, beitu, orain galdetu behar diot ze ondoriak izan ziren zure semearen desagertearenak familiarengan. Zer gertatu zen familia horren ostean. Claro, hitz egitea minari buruz zaila da, eta egitea olako galdera bat kontatu ze ondoriak izan ziren. Bueno, orduan nik azaltzen dut hasieran lehen pertsonari, esan ez, bueno, galdetuko dizut horretaz. Ze oso importantea da nik ulertzea hobeto zer gertatu zen zuen familian, gero txosten ona egiteko korterako, epailentzako. Bueno, esan nion aitari hori eta gizonak esan zidan, ez kezkatu. Nik hitz egiten dut gauza honetaz alde asko, baina, aldiz asko, baina orain zentzua dauka. Ahora tiene sentido, esan zidan. Eta nik uste dut hori da oso importantea. Si biktimekin edo sufrimendua jaso duten jendearekin lan egiteko testimonio jasotzeko, jendearentzako zentzua izan behar da. Ez da gu kanpotik ematen diogun zentzua, ez. Da biktimentzako daukan zentzua, ala ez. Eta orduan igual jende batzuk esango dut, no, nik ez dut nahi parte hartu. Ze niretzat ez dauka zentzu bat. Orduan, asuntua da, zelan zabaltzen da, espazio berri bat, berezi bat, zaindutako espazio bat, metodologia berezi bategaz, prozesu horiek egiteko, zeke prozesu horiek ez dira egiten gizarte moduan hortaz hitz egiten dugun bezala jarraitzen, ez? Osea, behar dute kokatu, behar dute prozesu hori zabaldu. Orduan, behar dute Glenkriko esperientziara ara joan ginen, hori izan zen egin hemen. Eta baita ere, zentzua izan behar da jendearentzako. Eta hori da, askotan, bueno, hasierako prozesua egin behar dena. Jendearen hitz egin behar da, hurbildu egin behar da. Ikusi behar da berde, norden, edo nortzu diren, biktimengan konfiantza sortzen duten jendea. Gauza horiek ez dira egin konfiantza gabe. Konfiantza gabe jendea ez du hitz egingo. Eta hortaz aritzen garena, ikusi behar da, nork ematen digu konfiantza hortaz hitz egiteko. Eta gu, Euskal Herria, badaukagu gizarte bat ere, banatuta egon dena, eta alde bateko, alde bestea ez dakiz zer, eta prozesu horiek egin daitezke, baldin badago jendea, sortzen duela konfiantza denongan. Gu joan ginen Glenkrira, prozesu hori bideratzen genuen 3 pertsona. Eta, bueno, hasierako pausoak jendearentzako ondo izan zen, biktimentzako ondo izan zen, baina bidean, konfiantza da, zehozer errazten da ematen, baina torturatua izan den pertsona bat, hasieran, ez dizu kontatzen historia guztia. Kontatzen dizu gauza batzuk. Eta segun zure portaera, segun zu ulertzen duzun edo ez duzu ulertzen esaten duena, edo ze portaera daukazu horrengan, kontatuko dizu gehiago edo ez. Osea, konfiantza ere mantentzen da, edo ez. Eta horretarako kongruentzia oso importantea da. Osea, esaten badugu zehozer egingo dugula, bada zehozer egingo dugula. Ez da, pentsatzen du, ez badago kongruentzia portaeran, konfiantza ez da sortzen jendearengan, eta konfiantza sortzen biktimengan. Baldin badago efekto bat, violentziaren efekto probablemente ez dakit sakonagoa, no? Bueno, zabalagoa da beldurra. Beldurra hitz egiteko.
Zenik behintzeingo dut, zer gertatuko da. Jendeak ulertuko du, edo ez du ulertuko. Jendeak esango dit hori ondo izan zen, edo ezen izan. Jendeak jasoko du nure mina, edo ez du jasoko. Edo kritikatuko nau zeni nengoen parte batetan edo bestean. Ordan mina da, edo nik itzingo dut, eta berze gertatuko den fiskaliarekin, edo ez dakiz zer, no? Beste modu batetan. Ordan mina da, beldurra da oso zabala. Eta askotan mantentzen da denbora asko. Eta beste moneda horren beste aldea da deskonfiantza. Nortaz, norengandik daukani konfiantza edo ez dauka konfiantza hitz egiteko. Eta hori da oso importantea. Zelan egiten diren gauzak, konfiantza sortzeko. Ze azkenean, konflikto, gatazka, violentzia prozeso bat, sortzen du deskonfiantza jendearen artean. Eta zu bakarrik hitz egiten duzu zure taldearekin. Eta zure taldearekin, eta zurearekin, el mejor de los supuestos. Beste askotan, familien artean ere, ezin da hortaz hitz egiten. Edo familia ere badago konflikto horiek ere. Orduan, gauza horiek, digamos, zaindu behar dira. Beste aldetik, biktimen edo horren minaz hitz egiten dugunean, badago beldurra, baina badago ere askotan rabia, badago, ez gorroto da proiektu bat, no? Baina, badago gauza asko, guretzat dira, erdera zengo dut ere, reacciones normales frente a situaciones anormales. Hori ez da arraroa izatea, rabia hori, historia hori, baina asuntoa da, olako prozesuak egiten direnean, jaso behar du rabia hori. Kontatuko du beste adibide bategaz. Horin, 2000 urtean, izan genuen, nik idatzi nuen beste psikologia sozial katedratiko bategaz, Dario Paez, lagun bat, idatzi genuen liburu bat. Liburu hori deitzen zen, Violencia, apoyo a las víctimas y reconstrucción social. Eta zen desberdinetako prozesuak, Argentinan, Txilen, El Salvador, Surafrikan, Irlandan, egindako prozesuak, txosten bat, prozesu bakoitzaren txosten bat, eta gero, Euskadiri begira zer egin daiteke, zer egin leike. Orain dela 20 urte. Justo momentu kritikoen polarizazioan. Eta, egin genuen guzti hori, eta Salesian hori, zelan ditzen zen? Egon nintzen Arantxa Lasarekin, Josean Lasaren aizpa, eta Maisabel Lasarekin. Jauregi bere gizona hil zuten, orain dela, justo aurreko urtean edo lan, oso freskoa zegoen hori. Eta bildu genuen, Donostian egin genuen kurtso batetan, eta joan nintzen hitz egitera apaiz bategaz, bera lan egin zuen bi aldetako biktimekin, eta galdetu nion Ortega Lararen portai bozera maila izan zen, familiaren bozera maila izan zen. Eta joan nintzen hitz egitea berarekin, konbidatzeko mai inguru horretara. Eta berak esan zidan, hasieran ez du nahi, ezin dut, azkenean joan zen, baina esan zidan, hortaz sartzen bazada, kontutan hartu behar duzu, botako zaituztela zure gainean gauza pila bat. En términos coloquiales, te van a echar mucha porquería encima, bakoitza. Orduan, izan behar zara pres horretarako. Eta hori da nik esan nahi dudana absorber la rabia.
no? Badago gaur rabia, hori da normala, no? Eta, bueno, zu jasotzen baduzu, hartzen baduzu, testimonio hartzen baduzu, pasatzen bazara beste aldera hartzeko edo hitz egiteko beste jendearekin, hori normala da, no? Jendeak pentsatuko, bueno, zu nora zer egin zenuen garai hartan, zein aldekoa zaren, ez dakiz zer, gauza guzti horiek egongo dira buruan, no? Eta asuntoa da, bueno, ez kezkatu horrengatik, hori da normala, hori da prozesu horiek egin behar dira modu honean, ez sartzeko desberdintasun politiko horretan, eta ipintzeko dignitatearen lerroa edo lurra, ze hortik aurrera gauzak egin daitezke. Amaituko dut gauza beste reflexio pare bategaz. Joan ginen Glencrira. Eta amaitu genuenean lehenengo prozesua, lehenengo taldea, zen ziren 5 eta 5, bi aldetako biktimak. Biktima guztiak esan zuten, guztiak, bi aldetakoak. Hemen egon behar ziren politikoak, entzuteko, ez hitz egiteko, entzuteko, zer gertatu den ona, zer gertatu den hemen, entzuteko. Eta esan zuten, bietako biktima danak, kritikatu zuten utilización política del dolor. Zelan erabili zen min hori hitz egiteko, no, porque las víctimas piensan esto, no, porque las víctimas piensan lo otro, no, porque las otras, no. Orduan, hori oso importantea da. Ez erabiltzea politikoki mina izateko edo defendatzeko ideiak edo erabiltzeko modu sesgado batetan olako egoeretan. Hori da oso importantea. Eta hori izan zen bietako biktimak. Eta beste aldetik, amaitu genuenean prozesu hori gero egin jendeak esan zuen, bueno, igual gara gu bakarrik egin aldugula olako prozesu bat. 5 eta 5, ez dago Euskadi mailan beste jendea. No? Eta, bueno, esan ziguten, bilatu haber posila den beste esperientzia bat egin. Haber beste 5 eta 5 dagoz ados egiteko olako prozesu bat. Eta bilatu genuen beste 5 eta beste 5, eta bazegoen beste 5 eta 5. Da egin genuen beste historio bat, eta joan ginen Glencrira berriz. Eta garai hartan, bi hiru adibide horretaz, eta amaituko dut. Garai hartan ondino, eta aktiboa zegoen, hil zuen polizia bat Mallorcan, uste dut, edo Guardia Zibila ez naiz gogoratzen, eta garai hartan prozeso 1898 jarri zen, eta tortura izan ziren, eta holan, ez? Eta oso importantea zen babestea prozesu hori, naiz eta egoera oso txarra izan. Naiz eta ez egoen bake prozeso bat, badakini hemen ere, ez da hitz egin horretaz ere, baina ez egoen ere klima sozial bat olako prozeso bat egiteko. Ni beti esaten dut, gauzak egin behar dira, egin ezin direnean. Hasi ginen hori egiten, ezin zenean hortaz hitz egiten. Ezin zen. Baina babestu genuen prozesua jarraitzeko. Eta egon ginen 5 urte hori egiten. Eta inorrezen enteratzen. Hori egiten bat genuen. Jendearen beldurra lehenengo esperientzia egin genuenean zen, bueno, bueltatuko gara bakoitza beretzera, eta horrengo egunean egongo da. Diario Baskon, edo Garan, edo del Correon, eta holan, portadan, egongo da gure esperientziaren historio bat, eta hor izango da amaiera. Hori gertatzen bada, ezin izango dugu beste pausoak eman. Eta egon ginen 5 urte gauzak egiten, eta inorrez ere enteratzen. Eta hori suposatzen du, babestu egin, garai hartan, babestu egin behar ziren gauza horiek. Ez baduzu babesten, batidora sartzen dira, eta badago jende asko ez olako gauzak ez daiela interesatzen. Nahi duela utilizatu, erabili minak edo beste gauzak egin. Orduan, babestu egin behar dira. Baina, eta baita ere, nik uste dut, sinestu egin behar dela gauzak egin daitezkela. Askotan pentsatzen dugu, hain denbora beti gauzak pentsatzen egiten ez dakizer, eta beti badago norbait batidora sartzen dela esperientziak, agian historiak ezin dela egin. Eta nik uste dut ezin dela hori sinestu. Ukatu egin behar da impunitatearen
ondorio hori, no? Azkenean da impotentzia. Ukatu egin behar da impotentzia. Gauzak egin daitezke modu honean, babesten, pentsatzen nor sortzen du konfiantza, babesten zelan egin daitezke holan oinarrian inbintzen dignitatea, zelan pasa daiteke beste aldeetara hortaz hitz egiteko. Eta Glencrieko biktimak hasi ziren, amaitu ziren, esanez, porque hasi ginenean hitz egiten, bakoitzak hitz egiten, es que vosotras, no? Es que nosotras, no? Alde honetako biktimak, eta vosotras beste aldetako biktimak, eta amaitu genuen prozesu hori, eta jendeak hasi zen, guk hasi ginen hau bi aldetako biktimak izanez, eta orain esaten dugu gu gara alde bateko jendea. Alde bateko jendea. Guk ipine dugu hemen mina, sufrimendua, impunitatearen ondorioak gu jaso dugu, eta naiz eta alde desberdinetako biktimak izan, gu gaude alde batetan. Eta hori oso importantea da. Ze hortik, identifikazio horretan, edo horrekin, eraiki behar dira gauza asko. Baina hasi ginen prozesu hori, bi aldetako edo oso estigmatizatuak izan ziren bakoitza bestearen aurkako prozesu bat hasi zen hortik, ez? Eta nik uste dut hori da, jendearen portaera, hori ez zen izan, emaitza hori ez zen izan guk facilitatu genuen prozesu hori, babestu genuen hori, baina protagonistak izan ziren biktimak, haiek egin zuten prozesu hori, eta haien esker, eta haiek eman ziguten lekzio izugarri bat. Eta hori da niretzat importanteena. Gauza horiek hemen gertatutakoak, bai El Salvadorren gertatukoak, Kolonbian egiten ari gara orain prozesu bat, ez da irtetzen errez 60 urtetako gatazka, konflikto militarra Kolonbian. Behar da klima sozial positibo, indar positiboa, hor, gauzak nahiko zalantzan dago zolein Kolonbian, gobernuko portaeran eta jarraitzen duela konflikto ondino LN-rekin eta ondino badago talde paramilitarra. Egiten ari gara egiazko komisio bat, herrialdean, herri batetan, ez dagoenean ere ondino baldintzako lako prozesua egiteko. Baina, zen hau Brasilego obispoa, gotzaileak esaten zuena, katalana zena, esaten zuen, ez tarde, poema batetan, Kasaldaliga gotzailea, horren dela urte pare bat hildakoa, Brasilien, esaten zuen, ez tarde, pero es todo el tiempo que tenemos entre las manos. Es tarde, pero amanece si empujamos un poco. Eta nik uste dut hori dela, hor dago ezaguera oso profundua, no? Ez tarde, garai honetan, herri honetan ere ez tarde, badago gauza pila bat orain dela asko egin behar zirela ez dakiz zer, baina bada eskuen artean daukagu denbora, eta badaukagu ikasi dugun gauza pila bat prozesu horretan, eta badago esperientziak eta gauzak elkarbanatzeko eta bideratzeko prozesu hori. Ezin da sinestu ez dagoela biderik, noski badagoela biderik, eta badakigu zelan egin biderik. Nik uste dut hori da desafio nagusia orain, ez? Eskerrik asko. Mila esker, Carlos. Jon, zuk duzu hitza? Ez da erraza izaten Carlosek hitz egin ondoren hitz egitea. Eta
gero gainera kontu juridikoetan sartzen bagara, ez? Ematen du hemen beste esparru batean sartzen garela, ez? Ni saiatuko naiz egia mekanismoetaz hitz egiten, edo ikuspegi juridiko batetik eta egia hori nola aterarazi dezakegunez hitz egiten. Ez dut hitz egingo modu juridikoan, baina bai nahiko nukela hildo horretatik dagoen informazioa eta horren inguruko hausnarketa bat egin, ez? Aitziberrek aurkeztu gaitu eta eskertzen da, baina, bueno, ni bintzat ez natorona ez dakite egia bat kontatzera, ez? Nik hausnarketa sume bat egin nahi dut eta partekatu zuekin, eta gero aukera baldin balego hitz egiteko, eskertuko nuke, ez? Esan nahi dut, bakoitza bere mai gainean jartzen du ikusten duena eta gero partekatzeko bidean elkartzen garen, ez da? Horregatik jarri dut azpi titulu bezala, ez? Egia gure herrian nola aterarazi, ikuspegi juridikoa, ez? Saiatuko naiz 30 minutu inguru, zu bezala. Carlosek gezurra esan digu, 20 minututan bukatuko dut. Nik ezagutzen dut, banekien gehiago itxengo zuela, ez? Orduan, bueno, ni saiatuko naiz 30 minutu itxe egiten, eta gero ikusiko dugu betetzen dudan, ez? Baina sarrera oso txikitxo bat egin nahiko nuke. Harin egitekoa gauza asko, oinarri batzuk, behintzat eta hausnarketarako Carlosek jarri dituelako, eta gero biktimen politiketan zentratu nahiko nintzateke, eta horren inguruko azterketatxo bat egin nahiko nuke. Biktimen politikak zergatik, nire ustez biktimen politiken bitartez ere egia egin daitekelako, edo ez. Orduan, merezi du ikustea biktimen politikak nola dauden gure herrian, ze aukerak ematen dituzten, ote diren beste herrialdetan egindakoak. Antzeko ez, bai, Europako gure inguruko herrialdetan egin dira era hortara, horren aitzakiaz, egia mekanismoetaz eta batez ere baita Euskadin ditugun batzuetaz itxegin nahiko nuke, eta gero hausnarketa oso txikitxo bat bukaera moduan, ez? Orduan, sarrera bezala nik horrela ikusten dut, ez? Indarkeria politikoaz hitz egiten dugunean, hitz egiten zenean lehen, ez? Agian aretoa, pandemian ez geunde, jendez beterik egongo zen, orduan, pilpilean zegoen gai bat zan, polarizazio egoera baten, tentsio handiarekin, baina egunerokotasunean toki guztietan zegoen, ez da? Eta nik esango nuke gaur egun Euskadin horren inguruko jarrerak ere aldatu direla, ez? Batzuetan nik esango nuke bat nekea somatzen dela, ez? Gai hauen inguruan batzuk ez hainbeste beldurra gaiti, baizik eta, besterik gabe ahaztu nahi dira, ez? Nekatuta baleude bezala, ez? Prozesu oso bat, indarkeria pasot ondoren da. Orduan, ematen du gai hauetaz nahiko hitz egin dugula, ez? Batzuk, beste batzuk agian gazteagoak edo, ez gazteagoak, ala beharrez, baina batzuetan horrekin identifikatzen da, nik ez dut ustegia denik, gazteak denetatik dauzkagu, ez? Baina, oro har nik uste gizartean askotan politika desagertzen di joa, edo politika grina lehen agian zegoena, eta gehiago present zegoena, batzuk ez dute nahi zer ikusirik, ez? Inkluso politiko hitza, ez? Jende asko kejatzen da politikoetaz, ez? Ni sinistuta nago politiko onak daudela, eta politiko txarrak, ez? Lanbide guztietan bezala, ez? Orduan, danaz dira txarrak, ez? Denetatik egongo da, baina, esan nahi dut politika badirudi, lehen asko identifikatzen gehien politikarekin, sutsua, militantzia, hori pizkat jaitze egin da, ez? Batzuk ez dute iraganaz hitz egin nahi, pentsatzen dutelako ez duela merezi, ez? Eta zuk askotan Carlosek esaten zenuen, ez? Zamolde bat, ez? Zaurietaz hitz egin beharra dago, baina nora ausartzen da, ez? Zuk hori askotan esaten zenuen, eta egia da, ez? Batzuk agian ez da garrantzi ematen ez diotela, baina esaten dute, ez dakigu hori nola manejatu behar dan, da hobeto azten bagara, ez? Beste batzuk, diagnostiko oso simplista, nire ustez jartzen dute mai gainean, edo esaten dute, eta bukatu da, jazta, bukatu dira arazo guztia, ez? Gauza konplexuagoak dira, ez? Eta aldi berean, hori batetik, baina bestetik, nik esango nuke itxaropenerako izpi batzuk ere badirela. Badira biktima batzuk
esaten da bezala, albo batetik bestera pasatu direnak, kapazak izan direnak bestearen sufrimendua ulertzen, besteekin hitz egiten. Carlosek aipatzen zituen prozesu horiek, babestu eta esperientzia positibo horietako batzuk gure herrian gertatu dira. Ziurunik nahiko genuke gehiago izatea, baina batzuk izan dira. Eta horrek hasia landu du, eta batzuetan horri esker urratsatxoak eman dira. Nire ustez gehiago hitz egiten da gai hauetaz. Hitz egiten ari garenaz hemen, esparru familiarretan eta lagun artean, gauza hauetaz gehiago hitz egiteko aukera dago. Eta nik uste hitz egiten dela lasaiago, ez dut esaten erabat aldatu denik eta erabat askeak garenik eta beldurra desagertu denik, baina tentsinoa pizkat askatu egin da. Oro har hitz egiten ari naiz, gero, denetatik dago. Alderdi politikoen tonua ere batzuetan aldatu egin da, ez? Askotan, ez dakit, Espainiako estatutik begiratuta, gatazka daudela, batzuetan ematen du gutaz zaztu direla, ez? Ez du ematen, batzuetan inkluso alderdi politikoen artean, noski posizio desberdinak daude, eta batzuetan paniko moralak bultatzen dira, eta estanda simbolikoak egoten dira, eta arazoak, baina, tonua aldatu egin da, ez? Eta gero, badago interes instituzional bat, ni sinistuta nago, agian interes instituzional hori denborarekin agian beherantza jungo dela. Oro har, herrialde guztietan giza eskubideetaz hitz egiten danean, normalean hitz egiten da, kanpoko politika balitz bezala. Politikoei, gobernuei ez zaie gustatzen askotan hitz egitea beraien giza eskubideetaz, ezta? Orduan, hemen momentuz, nahi izaten da giza eskubideen urraketei buruz hitz egiten, edo hitz egin, nahi izaten da honi heldu, hobeto edo txartoago. Guk uste dugu moduan, edo ez, baina badago egiturak eta instituzional bat, eta badaude organuak gure gobernutan, badaude politikak, badaude udal ekimenak, badago nolabait eta mugimendu soziala, baina baita ere mugimendu instituzionala gauza hauetaz, nolabait hauetaz, indarkeriari buelta eman da, onbidean jarri nahi duena. Eta hori, baita ere baloratu beharra, ez? Baina, zauriak hor daude, ez? Eta egia mekanismoetaz hitz egin beharra dagoenean, zauri horiek nolabait atera behar dira. Nik pare bat gauza esan nahi nun, zauriak mota askotakoak dira, giza eskubideen urraketak asko izan daitezke, ez? Baina indarkeria politikoaren ezaugarrietako bata talde zauriak direla eta banatu egiten gaituztela, ez? Eta ez da ideologia, atzean pertsonak daude, eta zeuen herrian, ez? Hemen Oiartzunen. Zuek guztiek izango dituzue zeuen buruetan, ez? Hemen gertatutako pasadizoak eta talde zauri horiek eta ze eragina izan duten pertsona oso zehatzengan, ez? Eta nik uste dut, hortan udal maila garrantzi berezia daukala. Batzutan, zarata handia egoten da urrun, segun ze mailako politikaz ari garen, baina gero udal mailan bestera batera jardun daiteke, ez? Zoriondu nahi nun, zinez, ez? Ekimenak badaudela, baintzat herri honetan, gauzak egin nahian, ez? Alderdi politikoen artean, eta bultzatu zaben, zer gertatu dan, nola dauden, zauri hoien ondorioz eta gertatutako pertsonak, eta hori nola osatu bidea, nola bir eraikitzeko moduan jar dezakegun, ez da. Carlosek aipatu du, ez? Askotan polarizazioa dakarrela hori, ez? Nire biktimak zureak, ez? Beti zatiketa politiko horrenpean, eta kontzientzia hartu behar dugula ere hori aspalditik datorrela, ez? Guda zibila, diktadura, terrorismo, ez da atzoko kontua, askotan atzerantza, joaten baldin bagara gure gizartean, atzerago ez joatagaitik eta azkeneko egun da, zatiketa politiko desberdinak izan dira, ez? Baina ez dut jartzen hori hortan sakontzeko, baizik eta esateko, agian aukera, ez dakit, agian baikortasun gehiagoz, Carlosek baino, que es tarde, pero se puede hacer algo. Aukera historikoa dago, ez? Agian lehenengo aldiz, hamarkadatan, badaukagu aukera gure herrian, danok, gai hauetaz, hitz egiteko, saiatu alizateko olako hizkuntza komuna bat bilatzen, ez? Errepide horri hortan ikuste lagundu halko duela, ez da bakarrik osagai hori, mundu juridiko erantz noa,
lagungarri beti izaten dela nolabait giza eskubideen hizkuntza. Nik uste giza eskubideen hizkuntza lagundu aldigula. Talde desberdinetakoek jasan dituzten zauriek, beti izan eta ikusi egin dituztenak eta, beste hizkuntza baten bitartez modu komunean jartzen, ez? Danok geure ganatuz. Zauriak guztionak dira eta danon artean horri ekingo diogula, ez? Eta, jartzen nuen hemen, gaurtarako jarrera ere behar da, ez? Jarrera positiboa esan duzu, Carlos, nik izaten nuen hemen, ez? Behar dugula begirada garbia, badakit ez dela erraza, erraza da esatea, gero zaila, ez? Baina, aitortuz bakoitzaren historia eta bakoitzaren nundik datorren hori, baina saiatu behar gara gai hauei, ez dakit, minak harrapatua ez, baina minaz hitz egin behar dugu, ez arrazoiz betetzeko, ez ala beharrez, arrazoiz betetzeko, arrazoiak daude, zauri guztien atzean arrazoia daude eta esposatu behar dira, baina ez hainbeste ez, arrazoiz betetzeko, ez. Ez ala beharrez neurri, erantzunkizunak batzuetan jarri behar dira mai gainean, ez? Zauri larriak daudenean, delitu larriak daudenean, giza eskubideen urraketa larriak egon direnean, batzuk edo besteak, erantzunkizunak ere justizia, neurri bateko edo bestekoa egon beharko, ez? Baina, ez agian justiziera bat izateko, ez? Justizia mota asko daude, ez? Orduan, agian erantzukizun ariketak egin beharko, baina neurriz, eta ez ala beharrez, ez dakit, erru guztiak pilatu ez dakit noren gainean botatzeko, ez? Dinot, hau guztia, alegin hau guztia, osatzeko, eraikitzeko, gizarte gintza egiteko, ez? Eta batzuk esaten dutenean, iraganeko kontua dala, ni sinistuta nago gai hauek balotu gabe, utxizkero azkenean zatitu egiten gaituztela etengabe. Beti jartzen dut adibide bat, ezagutzen dudana, baita lanbidez, ez? Hezkuntza mailan, hainbat gai, gero gaurko gaiak, eztabaidatu behar direnean, giza eskubideen hezkuntzaren inguruan, edo genero kontuak, hainbat gai ateratzen direnean, askotan iraganekoek atejoka datoz eta zatituta egoten da jendea, ez? Orduan, iraganeko gaiak ere lotu egiten ez badira, behar bezala aurre egiten ez bazaie, ez da bakarrik eta iraganean gelditzen direla eta zauriek eta mina egiten dutela, baizik eta eguneko demokrazian, eguneko giza eskubideen kulturan, etikan da, oztopo bilakatzen direla. Gaurko gaietarako ere. Zatiketa hori edo horrek hortan dirauen neurrian. Eta azkeneko kontu bat, esan badut agian gai hauek pizkat berantza joan direla, nik ere horri buelta emango nioke, agian baita ere gutxiengo isilen aldia da. Agian gai hauek lehen leku guztietan egoten ziren, komunikabidetan, eta horrek ere ezinezko egiten zuen batzuetan eta aurrera pausorik ematea gaur agian errezago, baina agian gutxiengo edo militantzia berezi bat eskatuko du gai hauei ekiteko, gai hauei denbora emateko, gai hauek aurrera ateratzeko, ez? Baina, zaurietaz ari ginenez, nik hemen jartzen ditut daturik abez ez da datu kontua, ez da datu txapelketa bat, ez? Baina, hor, ez dakit, danoke modu partekatuan ikus dezagun, zenbat zauri, ez? Indarkeria politikoa azari bagara, edo indarkeria politikoaren motivazio politikoko indarkeria egon baldin bada, behintzat hor dauzkazu, ez? Mota desberdinetako zauriak, ez? Eta etak hitz egiten denean, eta oso desberdinak egon dira, eta hamarkada desberdinetan, eta kolore desberdinetakoak, ez? Eta hor egon dira hildakoak, zaurituak, bahiketak, mehatxoak, kalteak, iraultza zerga, polizia estatu aparatuak sortutakoak ere, hor dira, ikusiko dugu babes juridiko gutxiago daukatela, zailtasun gehiago daukatela batzuetan egia bezala ateratzeko, zenbait kasutan, GAL, BBU, Batallón Basko Espainol, Oiartzunen, Batallón Basko Espainol izenekoak pertsona bat hil zuen, okerez banago, etak hil zituen 9 lagun, pertsona bat torturatua izan zen, mediku bat, Mureta Goiena, hildakoak, zaurituak, ez legezko atxiloketak, torturatuak, mehatxu, horiek dira, egia ariketaz ari garenean, horretaz ari gara hitz egiten, ez? Nola lortu,
kontsentsu minimo, kontsentsu erabatekoa ez da posible izango, baina nola lortu gai hoietaz beti zatituta egon garen neurrian, nola lortu autoritatez, hor erromatarrek beti potestas eta autoritas ezberdintzen zuten. Potestas da agintea duena, ez? Nahiz eta justizia agian atzean ez eduki, baina agintea du. Eta badu modua aginte hori inposatzeko. Autoritas da jende guztia aitortzen dion nolabait boterea, ez? Nola lortuko genduke geure herrian muina minimo batean aitortzea zer gertatu dan, nolabait zauri larrienen inguruan. Ez da erabateko kontsentsu bat lortzerik izango, baino, etak jendea hiltzea ukatuko lukenak, edota tortura egotea ukatuko lukena, hau da, nola lortu egia minimo batean oinarrituko den gizarte bat sortu. Ze mekanismo erabil ditzakegun, eta ni oin zentratuko naiz, oin arte egindako ibilbide juridikoaz, eta ze aukerak ikusten ditudan, ze arazoak, eta, ze hausnarketak, ez? Orduan, biktimen politiketan sartuko naiz. Oso labur kontatuko dut pitintxo bat, biktimen politikak noiz jaio diren ere gure inguruan, eta pizka konparatzeko gero. Eta indarkeria politikoaz ari naiz. Europako biktimen politikaz hitz egiten dudanean, hitz egingo dut ere indarkeria politikoaz. Eta gero ikusiko dugu Espainian nola joan diren gauzak, eta ze aukerak zabaltzen diren Euskal Herrian, Euskadin, Nafarroan, ze saiakerak egon diren, ze arazoak egon diren ere, nolabait aukerak sortzeko. Ez oso luze, baino biktimaren kategoria, duela 200 urte, kakotxa artean, ia desagertu egin zen zuzenbide penaletik. Zuzenbide penal modernoa gaur ezagutzen duguna, fiskalia, epaileak, hori guztia 18. mendearen bukaeran sortu egin zen, eta sortu egin zen nolabait estatu absolutu baten eraldaketa bezala. Erregeak agintzen zuen eta kito, nolabait esateko botere absolutuarekin, eta ilustrazio eta gero estatu modernoa sortu egin zen. Eta hor foko guztiak, harin hitz egitagaitik, foko guztiak jarri ziren estatu eta delitu gilearen artean. Ez dakit esperientzia izan duzuen justizia administrazioarekin batzuetan, eta esperientzia oso hotxak izaten dira askotan. Delitu bat egin badizute eta joan barbaldin modut dinot, ez delitu indarkeria politikoaren ondorioz, dinot, delitu komun bat egiten badizute eta batzuetan biktima bazara ere ematen du ez dela zure asuntoa, ez? Dago fiskala, dago epailea, delitu gila, nolabait zuzenbide penal modernoa sortu egin zen biktimari bizkarra eman da, mundu osoan. Eta horrela egon gara urtetan eta urtetan. Alik eta inkluso askotan baita akademian bertan hori erreibindikatu egin da, ez? Ze estatua teoriaz ordezkatzen zuen nolabait biktima, eta orduan berak gero aurrera eramaten du prozesua konpontzeko bide hori. Justizia administrazioa omen da gauza konpontzeko, gauza larria konpontzeko bidea, ez? Zan edut, hori errealitate bat izan da, nolabait mundu modernoan, eta inkluso bigarren guda mundiala eta gero, oso harin joan behar dut, formato gaitik, baina bigarren guda mundiala gertatu ondoren, eta hasi zanean jakiten konzentrazio landetan egondako genozidioa, eta ikusten hasten danean zer gertatu zen, horrek ez zuen nahi izan esaterako judutarrak ongi etorriak izan zirenen herrialde desberdinetan, ez Alemanian, ez Frantzian, ez irabazle ez galtzaileen herrialdeetan. Oso azkar, estatu bakoitza bere memoria, bere kontakizuna, egin zuen bere modura, eta hamarkadatan judutarrak esaterako desagertuta egon ziren eztabaida publikoaz. Arrazoi desberdinen gaitik. Alemanian, harin, Hitlerren kontua izan zen, ez hainbeste jendearena izan zen Hitlerren gatibu. Pasatu behar izan ziren 20 urte, Alemanian bertan guda bukatu zenetik, eta gai hauetaz hitz egiten hasteko, epaiketa
simboliko batzuk martxan jarri zirelako, batez ere, konzentrazio landetan egondako lider batzuen kontrako epaiketa simboliko astindu ziren, eta horrek astindu zuen pizkat eztabaida publikoa, baina momentu horretar arte isiltasuna izan zen nagusi, esaterako Alemanian. Eta hitz egin ahalko nuke ere, Frantzian nola izan ziren judutarrak ere, nolabait maitiketak kenduak izan, naiz eta Frantzia ere implikatu izan, hor bitxiren bitartez, eta bueno, judutarrak bidaltzen zituzten trenez, Frantziatik eta ara, orduan, zan edut, eztabaida hori, etzen gauzatu Europan, eta Alemanian pasatu behar izan ziren 50 urte, nolabait modu publikoan biktimetaz hitz egin ahal izateko. Eta momentu jakin batean historialarien arteko borrokak egon ziren, kontakizunarena, batzuk eta besteak, han ere, halako eztabaida publikoa, hau da, momentu jakin batean hasi zen jakiten zer gertatu zen, baina hori etzen bilakatu, nolabait etika demokratiko baten testuinguruan, nolabait eta diskurtso bateratu bat. Denbora behar izan zuen, ia 80. hamarkadara arte. Aldi berean, delitu gileekiko, beraz naziek, hasiera batetik, biktimekiko ezberdintasunekin, hasiera batetik eta salbuespenezko zuzenbide bat sortu zen. Denok ezagutuko duzue Estrasburgo, ez? Batzutan Estrasburgo gure gizartean izaten da, en fin, justizia topatzen ez badugu hemen, aber Estrasburgotik datorren. Estrasburgo sortu zanean, nazien kasuetan, salbuespen ugari egin ziren, hau da, sortu egin zen, nolabait tresna bat moduan giza eskubideak, guztion giza eskubideak defendatzeko, baina hainbat kasutan, naziek eskatzen zituztenean funtsezko eskubideak esaten zen, hauei ez, salbuespenezko eskubide bat edo zuzenbide bat inposatu egin zitzaien. Alderdiak debekatuta zeuden Alemanian, Austrian, nazien alderdia, eta bazekiten hori ikuspegi juridiko batetik salbuespen bat zala, ez da komeni demokraziatan alderdiak nolabait legez kanpo ustea, ze batzutan hasten bazara horrela nun gelditu ez, baina hor salbuespen bat egin zen, orduan hori momentu batean gutxi gora bera, joan den menteko 80. hamarkadan bat egin zuten. Osea, biktimak ahaztuta egon zirenak 50 urtetan, ja zeuden present, nolabait politika publikotan. Eta baita ere, zegoen nolabait salbuespenezko zuzenbide bat naziekiko. Ez bakarri naziekiko, genozidio, gizateriaren kontrako krimenak, guda krimenak. Krimenik nagusienak izan dira indarkeria politikoaren kasuan Europan erreferentzia. Oso harin, ontara etorri nahi nun, ez? Zein da Espainiako egoera? Pizkat kontrastez, ez? Nire asmoa zan, pizkat hemen egiten ari garena bada gauza bat toki guztietan egiten dela, osea, politikak, biktimen politikak egiteko modua, dauzkagun eztabaidak gai hauei buruz antzekoak dira, gure esparru edo nola gabiltzagu hortan, ez? Bigarren Guda Mundiala galtzen danean, martxan jartzen da dinamika bat, eta demokraziak, inguruko demokraziak azten dira, ez? Eta gu egon ginen, diktadura batenpean, 50 piku urte gehiago. Alik eta konstituzioa onartu zen arte. Eta hor, inposatu zen eredua, izan zen ahanztura eta amnistia. Indarkeria politikoaren aurreko jarrera izan zen, hori ahaztu egiten dugu, ez da? Eta horregatik, biktima ere desagertuta egon zen legez eta ereduz Espainian, indarkeria politikoari dagokionez, ahaztu egiten dugu, gertatu den guztia, eta ulertzen dut, horren atzean batzuk eta bestek defendatzen duten logika, baino hala izan zen, biktima ere desagertuta egon zen. Ez dezagun ukitu iragana, eta holako eredu bat inposatu egin zen, ez? Eta 1989 arte, bat bederatzi arte, etzen egon lehenengo terrorismoaren biktimen legea. Nolabait, indarkeria politiko horren atzean zegoen errealitateari heltzeko, biktima horiei atenditu ahal izateko. Orduan hor jartzen dut, ez, hor PowerPoint hortan, ez, biktimen legeak terrorismoarena hasten da justu 2000 urtearen bueltan.
memoria historikoaren legea oraindik eta onartuta ez zegoenean. Eta hori onartu zen geroago, presio egin zutelako talde batzuek, talde memorialistek, eta indarkeria politikoa ere bada, eta etorri zen beste lege baten bitartez, teknizismotan sartu gabe oso desberdina. Nolabait edukien aldetik. Ematen duen, nolabait lege horren bitartez asetu behar baldin baduzu biktima batzuek behar duten justizia, erreparazioa, nolabait ematen zen rezeta, terrorismoaren legearen bitartez edo memoria historikoaren bitartez oso desberdinak ziren. Eta, 2000 urtean, justu egon zan ere terrorismoaren kontrako aldaketa erabatekoa. 2000 urtetik aurrera. Alderdien legea onartu egin zen Espainian, terrorismoaren delitu guztiak aldatu ziren, apologia sartu zen barra, nahiz eta gero ez erabili 2010 urtera arte askoz gehiago. Esan nahi dut, hor ere egon zen salbuespenezko zuzenbide bat sortu egin zen 2000 urtean, baina dena etaren bueltan. Nik ez dut esaten momentuz zona ez txarra denik. Esaten ari nahi zena da, nola joan zen Europan, beraien indarkeria politikoa pasatu ondoren, guda pasatu ondoren, eta gero hemen indarkeria politikoaren bueltan, 6 ziluneak egon ziren, eta bat-batean biktimen politikak nola sortu ziren etaren inguruan, ez? Eta orduan hortara etorri nahi nun, ez? Hori nik uste esan daitekela, gero bakoitzak interpreta dezake nahi duen bezala, baina Europako erreferentzian indarkeria politikoaren kasuetan holokaustoa eta nazioarteko krimen nagusiak izan dira, eta Espainian batez ere biktimen politikak sortu ziren berandu esan nahi dut eta konstituziotik aurrera, kontuan edukiko baldin bagendu, eta etaren terrorismoaren inguruan, ez? Eta orduan, bestelako zauriak, bestelako sufrimenduak, bestelako ibilbide juridikoa izan dute. Eta orduan, nik hor pizkat informazioa nahiko nuke eman, denbora aurrera joaten dalako, ez? 27 minutu daramatzat hitz egiten, ez? Hori askotan entzuten da, ez? Esaten duzunean, konfidantza egon behar duela, hitz egin behar dugula gauza guztietaz, bilatu behar dugula hizkuntza komuna, eta, askotan hau oztopo moduko bat izan da, ez? Edo oztopo moduko izaten da gure gizartean, ematen dula maila desberdinetako biktimak daude? Hala sentitzen alda? Erabiltzen ari algara biktimen politikak modu egokian sustatzeko edo batzuetan hor badago ere nolabait apropiazio politiko bat biktimen politiketaz, ezta? Ze etaren terrorismoaren inguruko estatus bat dago, gero memoria historikoaren beste estatus bat dago, orain aldatu nahi dana, zain dator bigarren olatua, nolabait memoria historikoaren legea prestatzen ari dira, berriro ere zatiketatik, ze beti bultzatzen du alderdi sozialistak, askotan alderdi popularrak atzera egiten, baina gero gure Euskal Herrian badauzkagu ere aitortu gabeko biktima asko, estatuko zapalketa eta guda zikina dela kauza, 1978 urtetik aurrerakoak eta gerokoak ere. Ze Carlos egon zinenean, hemen Euskadin sortu zen dekretu horren barneko nolabait prozesu hortan hori zen justu 1978tik aurrera. Baina baita ere gero gertatu da, ez? Badakigu gure herrian egon direla gero hildakoak, eta orduan, hori hor dago pendiente, ez? Nik informazioa emango dizuet, nire ustez badira tresna mugatuak, baina hauek dira momentu honetan ensaiatu diren prozesuak, martxan jarri diren mekanismoak, ez? Hor jartzen dut aukerak, idealena, gertatu baldin badira giza urraketa larriak, egon barko litzateke erantzunkizun ariketa bat, ez? Justizia administrazio, norbait hil badute, bilatu barko lirateke notzu dira erantzuleak, gero ikusi daiteke zelako erara antolatzen dan horren zigorra, ez? Ze zigorra era batera, bestelakoa izan daiteke, baina erantzunkizuna, nork egin duen zer,
delitu larriak daudenean, justizia egon beharko luke, ez? Gero erreparazioa dator, baina eta ukatu egiten danean, epaileen bitartez olako justizia bat etorriko denik, etaren kasuan batzuetan egon dira epaiketak eta egon dira erantzunkizunak aldarrikatuak, hor estatuak bere burua inplikatu egin du, kasu askotan erantzunkizun horiek aldarrikatzeko, baina badira ere kasu ugari epaiketarik gabekoak. Batez ere, 70, 80 hamarkadatakoak, gelditu zirela azkenean, inkluso hilda, eta ez dago jakiterik nori izan zen, ez da egon ariketa, justizia ariketa formalik. Baina inork ez du ukatuko estatuak grina jartzen ez dionik, ez? Horri heltzeko. Baina eta ez badago hori besteen biktimetan nola ze mekanismoak daude. Batzuetan aipatzen dira egia batzordeak, ez? Egia batzordeak izaten dira batzuetan giza eskubideen urraketa larriak egon direnean eta justizia egiteko bidea, ez? Eta gure herrian ere egon da hori, batzuetan egarri hori, zergatik ez da egiten egia batzorderik, ez? Eta inkluso hitzak, puntu batean pozoindu genduen, ez? Batzuk nahi dute hitz hori, beste batzuk ez dute nahi, gogorregi, egia batzordea baldin bada, horrek esan nahi du guda bat dagoenik, ez? Horrek ere eragin zuen polarizazio politikoa, ez? Baina biktima askoren kasuetan ez da egon, nolabait egia ateratzeko biderik, eta Madrildik begiratuta, estatutik begiratuta, inkluso aitortu gabeko biktimei buruz hitz egitea estralurtarra iruditzen zaie. Nik askotan egoten naizenean hango legelariekin, haiek pentsatzen dute hemen ez dagoela ezertaz eztabaidatzekorik, ez da? Eta gu hemen, eta zailtasun guztietan saiatu izan gara ordea, bide bat topatzen. Hau da, lege bide bat topatzen, nola auzitegiak itxita dauden, justizia penala ez da aitortu egin nahi tortura dagoenik, ez dago grinik eta hainbat epaiketei aurre egiteko, beti artxiboak datoz, beti badago negazionismo moduko jarrera bat, estatuak sortu dituen giza eskubideen urraketei dagokienez, nola egia batzordea sortzeko aukerarik ere ez dagoen, hauek izan dira bidetxoak. Baita ere askotan esaten duzuzuk, Carlos, ez? Batzuetan biktimek borrokatu egiten dute eta haien egia ateratzen da. Borroka bat izaten da, zentzurik zibilizatuenean, ez? Etengabe. Eta orduan, nik uste, hemen, zirrikitu bat bilatu egin zan eta dekreto bat egin zan. Eta dekreto baten bitartez sortu zan alako taldetxo moduko bat, ebaluazio batzordea, izenik ez da onena, haian ez dira tresnarik onenak, baina horri esker 200 lagun bere kasua aurkeztu ahal izan zuten. Batzuk lehenengo aldiz entzunak izan ziren. Hori izan zen, lehiatila ez zentzu txarrean, ez paperak ematekoan, baizik eta zentzu honean, nola egia bazegoen estalita, ateratzeko bide bat, ez? Eta hori izan zen dekreto bat. Eta, dekreto izaten da gobernuak egiten duen zehozer, ez? Bizitza zari baldin bagara, eta gauzarik garrantzitsuen eta zari baldin bagara, bentsat legea egon beharko luke hor, ez? Legea ez da kontu juridiko formal hutsa, baizik eta bada herriaren ordezkaritzak aitortzen duela gauzarik garrantzitsuenaren aurrean arauketa bat ezarri behar dela. Eta hori izan zen, hor jartzen dudan bigarrena, 2016an, gutxik ezagutzen dutena. Hori giza eskubideen urraketei buruzko lege bat onartu egin zen 2016an, bere muga guztiekin, da dekretoaren urrengo kapitulua, nolabait handitu nahian, zertaz nolabait konponketa edota egia egiten aleginduko garen, baina onartu bezain pronto, baita erasotua suertatu zen. 2016an onartu zen momentuan, konstituzio auzitegira eraman zuten, eta orduan egon da gero borroka juridiko bat, eta borroka juridiko horretan azkenean lortu da legea ez suspenditzea. Labur biltzen dut, baina hor Nafarroko legea ere egon zen bere momentuan, eta Nafarroko legea bota egin dute. Ez dute onartu,
baina Euskadiko legeak badirau. Nik ez nuke esango legerik onena denik, ez dut esango hizkuntzarik onena denik. Nik aitortzen dut lege horretan ere borroka bat badagoela, batzuk hor nolabait ariketa administratibo bat egin nahi dutelako. Kendu dezagun hau gainetik, batzuen aldetik. Baina horri buelta eman da, bada leku bat nun egia aterarazi dezakegun. Eta batzuetan, zati bat, egiaren zati bat ateratzen danean, horrek bultzatzen du beste zatitxo bat ateratzen. Oso harin, 3 minututan, dekretoan, batez ere, Carlosen egon zan prozesu hortan, kubritu zan 1978tik eta 1978 arte. Eta batez ere, eta bakarrik, legez, dekretoz, hildakoak, sekuela larriak zituztenak, behin betiko sekuelak, eta funtzionario publikoek egindakoak. Beraz, guda zikina, estatu terrorismoa, tortura etzan sartzen. Lege berrian, negoziazio baten ondorioz, legelarion arteko, legelari mota askotakoak daude, ez? Azkenean, lortu egindana da, lehenik eta behin handitu eginda epea, saiatuko da lege horren bitartez argitzen ia ze giza eskubideen urraketak egon diren 1989 urtera arte, ia 2000 urtera arte, eta gero teknizismoak albo batera utzita, atxera eraginez hartzen du 1978tik aurrera. Azkeneko 40 urte, berriro ere, zabaldu egiten da aukera, giza eskubideen urraketarik eta egon bada, horra jotzeko. Orduan, hemen azaltzen da diapositiba konplexu honetan pizkat definizioa, baina garrantzitsuena niretzata hor jartzen dudana osotasun morala. Teknizismo bat izango da, baina kontua da, lege hontan kabitzen dala tortura. Lege hontan ez duzu topatuko tortura hitza. Ez zuten nahi, negoziaketa politikoan, ez zuten nahi azaltzea. Eta baino sartuko dira torturaren kasuak. Eta horrek esan nahi du tortura aitortzeko bide bat hemen egon litekela. Eta batzuk esango dute, bai, baina gehiago nahi dugu, bai, baina ikuspegi juridiko batetik begiratuta lege baten bitartez, naiz eta autonomia lege bat izan, aitortu egiten baldin bada, hori badijoa leku guztietara. Orduan bada, leihatila bat agian egia ateratzeko ere, balio izango duena, baita tortura bere hortan hartzen duena, ez? Epea, aurkezteko epea bukatu egiten da urtearen bukaeran. Jende asko konfunditu egiten du, Pako Etxeberriak bere garaian egin zuen lana, torturaren inguruan testigantzak jaso egin zituela, egin zuela, osatu zuela txosten bat, txosten oso baliogarria, 4.000 pertsona torturatuak bazirela ora aitorturik edo. Orduan askotan hori komunikabideetan entzuten da, eta batzuk esaten dutenean ez dela tortura egon, lan zientifiko horren bitartez frogatu egin zan, baina hori ez tal legearen kontu bat, ez? Batzu pentsatzen dute jazta horrekin badago, ez? Kasu hori guztiak nahiko baldin balira, hori nahi badute, konfidantza sentitzen baldin badute, kapaza baldin bagara prozesu baten bitartez pertsona horiek erakartzen, posible izango litzateke lege hortara joatea. Eta lege hortan, betikoa, botila egon daiteke erdi beteta, erdi utxik, indemnizazio bat ematen da, giza eskubideen urraketa bat egon bada, baina askotan hor garrantzitsuena ez da hainbeste diru kontua. Inkluso nik esango nuke biktima askorentzat guk testigantzakari gara ja hartzen. Nik banago lege horren atzean dagoen ere batzordean. Nik esango nuke badala baita ere egia batzorde txiki bat. Mugatua baino egia batzorde txiki bat. Jende asko datorrenean nahi duna da bere historia kontatu. Eta azaldadila, eta askok esaten dute, guk nahi dugu besterik gabe jakitea, zer gertatu zen. Eta ez dugu nahi, ez dirurik ez ezer, bakarrik nahi dugu egia jakitea, eta egia jakitea, beti ukatu izan dalako. Orduan, lege horrek badu olako bizitza bikoitza,
Hau da, kontu penaletan sartzen bagara, erasotua izango da juridikoki, eta nahiko dute nolabait bide hori itxi. Orduan batzuk bilakatu nahi dute kontu administratibo hutsa, eta nik uste dut hor aukera badagoela giza eskubideen hizkuntza erabiltzeko. Estrasburgo bagina bezala. Estrasburgo askotan arrazoia ematen dizu. Ez du inor kartzelan sartzen. Bakarrik esaten du bai, gertatu da hau. Eta askotan horrek asetzen du. Nik uste horrek, apaltasun osoz, agian bide hori urratu lezake. Hau da, bide hori aurrera eraman lezake, esan ez, babitu, gauza hauek gertatu dira eta aitortu egiten dira. Eta, bueno, denbora gehiegirik ez daukat, orduan, legearen mugak eta bukatzen ari naiz, garbi dago ez dagoela justizia penalik hor. Eta askotan kasu oso larriak direnean, pertsona bat hil dutenean torturaz, edo hil egin dutenean, edo lesio oso larriak eragin zirenean, bizitza osoa goitik bera buskatu egin zutenean, pertsekuzio jakin baten bitartez, urtetan zehar. Bueno, ez dago hori, ez? Baina nik pentsatzen dut hori badala leku bat nun berriro ere esaten dut, ez? Giza eskubideen hizkuntzaren bitartez, hori guztia atera arazi dezakegun, plazan jartzeko, partekatzeko, ez? Eta, bueno, nahiko nuke agian bukatu hausnarketa pizkat estrategiko txiki batekin, da nire iritzia, gero eztabaidatu dezakegu, ez? Nik uste dut batzuetan pentsatu beharra dago, zailtasun guztiak daudenean jarrita, hain justu ere egia zati batzuk gordeta eta oso ondo gordeta egon daitezen, eta nola egin horri aurre, batzuetan noski kemena behar dela eta indarra, baina baita estrategia behar dela. Eta ni sinistuta nago, dekretu egonez balitz, agian ez zen izango legerik. Eta legea behar bezala erabili egiten baldin bada, eta gure artean dauden giza eskubideen urraketa horiek eta batzuk behintzat ateratzeko laguntzen baldin badu, beste urratsatxo bat emana izango dugu. Eta horrek, nik uste despolitizatu egiten duela ere gaia. Ze jendeak ezagutzen dituenean historiak, askotan erortzen dira ideologiak. Eta orduan horrek bultzatzen du agian beste bide bat, ez? Esperientzia beti legetan izaten da, onartu egiten direla, baina lana bukatu espada, gero beste bat dator, beste bat. Hau da, bide bat da. Eta nik uste bide bat izan daitekela ez, kontakizun borroketan sartzeko, aber nor gehiago edo. Baizik eta benetan gertatu diren giza eskubide urraketa guztiak argitara atera ditzagun handik hizkuntza komuna bilatzekotan eta gure gizartea danon artean eraikitzekotan. Eta, bueno, hemen utziko dut. Bueno, gauza asko, ez? Pizkat gainezka behar bada. Bueno, orain ordu erditxo badakagu, tope, solasaldia irekitzeko, aprobetxatzeko behar bada entzun duzuen zerbait, zalantzak edo sortarazi badizue, edo gehiago jakin nahiko bazenute zerbaiten inguruan, ze gauza batzun inguruan zertzeladak emateko denbora besterik ez dizu eman, ez? Eta streamingen bitartez jarraitzen ari zaretenok berdintxu, txaten bitartez baduzue aukera. Nik zuei ere notak hartzen ikusi zaituztet, Carlos? Bai, komentatzen genuen ere, bueno, horien arteko elkarrizketa bat ere ematen nahi dela, nola baitere. Esan nahi nuke, zuk esan dako horrekin lotuta dagoena, ez? Naiz eta violentziako garaiak edo herriak duten egoera edolan bata izan, edo alde nazional bat izan daiteke edolan, alde lokalak oso desberdina dira. Eta nola violentzia prozesu hori frakturatu duen edo ze ondoriak izan duen herri batetan, batzutan, bi edo
6 kilometrotara dagoen beste herri batetan, batzutan, desberdina dira. Eta nik uste dut hortaz ere, importantea da izatea, analiziz bat, ez? Ze gertatu den herri edo gune batean, hori gertatu da leku guztietan. Osea, ikusten baduzu Txikoj, alde bat Guatemalan, Alta Verapaz, eta Rabinal, claro, beraiek jaso dute, bai genozidio indigena, ez da gizeba, baina nola pasatu ziren gauzak Txikojen, eta nola pasatu ziren Rabinalden, oso desberdinak izan ziren. Eta zauriak eta impacto, naiz eta orokorrak izan, generalki, badira ere impacto desberdinak. Eta zuk esan duzun estrategikoki, bazelan bideratu prozesuak ere nik uste dut, alde oinarriz, badago irizpide orokorrak, baina badago ere azaldu behar den herri desberdinetan gertatutako historiak nola jo dute, zer zatitu dute, zer gertatu den, ikusteko ere alde desberdinetako prozesuak, eta ez bada hemen Agurain gertatutakoa, eta Oiartzun gertatutakoa, edo Bilbon egindakoa, ez da gizen, nahiz eta kriterio orokorrak berdinak izan, hori nik uste dut oso importantea dela, gero historia lokalak desberdina dira, eta hortaz ere jakin behar du, eta ezagutu behar du, ikusteko zer egin behar den, edo nola bideratu ekintzak eta holan, ez? Eta hori da, hori leku guztietan gertatu da. Eta ez da gauza arrar. Eta gero, beste gauza bat, nik ekarri dizut liburutxo bat, ez? Transparentes deitzen da. Egin dugun, atara dugun orain, Kolombian. Eta hor, hemen dago, bada egiazko komisioa atara dugun historio bat kontatzeko Kolombiako exilioa. Ni hortaz arduratzen naiz egiazko komisioan, beste gai desberdinen artean, exilioari buruz. Eta bazelan kontatzen dugun historio egia gazteentzat ere. Ze hizkuntza erabiltzen dugun. Hemen dagoz gatazkaren historia eta exilioaren historia kontatuta novela grafika bezalako artista bat egindako tresna baliogarria, eta dira 8 historio desberdinak, historio pertsonalak. Eta hor badago enpresaria bat, Miamin bizitzen dena, eta hor badago militante politiko bat, 2 atentatua jaso zituztenak, eta dago Unión Patriotikan, hori exterminatuta egon izan zen partido politiko farren prozeso, beste pake prozesoan 80an, eso izan bizitzen dena, eta hor badagoz bigarren generazio bikote bat, elkarren artean ezagutzen duten, eta azten dira historia deskubritzen, eta ikusten zer gertatu zen hemen, zer gertatu zen, eta beraien artean ere harreman bat izan ez. Zer esan nahi dut horrega? Ikusi behar da, zelan kontatzen diren gauzak, ez? Askotan esaten dugu, zelan, generazio desberdinen artean, ze tresna pedagogikoak, edo artistikoak, edo beste espresio bat sortaratzen dituztenak ere, erabiltzen dugu gauza hortaz ere lan egiteko. Ez izateko beti memoriaren historioak eta dominak edo holan gauzak, astunak, zailak eta holan, ikus behar da. Eta askotan beste herrietaz hitz egiten dugunean, gure herriaz ere hitz egiten dugunean. Gauza interesgarria izan zen, esan dizuet lehenago 2000an atara genuen liburu hori. Liburu hori zen, esan dizuet, violencia, apoyo a las víctimas y reconstrucción social. Eta 2 atal zeuden. Atal batean, esan dizuet bezala, herri desberdinetan gertatutakoa. Eta ze politika, zer egin den, eta bigarrena, hemen ikusita zer egin litekena. Ni pasatu nuen liburu hori jende askorentzat. Eta 2 aldetako jende asko, eta erdian, eta ez dakiz zer bat aldetan ondako jendearentzat pasatu nuen liburua. Jende guztiari gustatu zitzaion asko lehenengo atala.
Lehenengo atalean, dano gadoz. Bigarren atalean, portaera oso desberdinak. Baina, bada gauza interesgarria da, askotan beste herrietaz hitz egiten dugunean, eta adostatzen bagara gauza batzutaz errezagoa da ere, guri begira, gu gure izpiluan begira. Eta, hor nik uste dute ikusi behar dira bideak, ez? Ez dago bide bat hortaz ere jotzeko. Bai, nahi nuen gehitu kontutxo bat. Nik ikuspegi juridikoa kontatzera etorri naiz, hori da zatitxo bat. Eta hori ez badago konektatuta mugimendu sozialekin, da biktimekin, orduan, nik askotan, da nire impresioa, ni horretaz kontzientea naiz. Eta jurista bezala ni pentsatzen dut, gure herrian askotan gutxiesten dugula mundu hori. Politika edo mundu juridikoa askotan gutxi etxita dago, ez? Askotan ere handik mina handia egin daitekelako edo egin dalako. Orduan, ni ez nago sinistuta honen bitartez gauza konponduko direnik, baina bada zentzurik onenean frontetako bat. Eta nik uste hor aukera batzuk badaudela. Eta batzuetan aukera horiek probetxatzen ere jakin beharko gendukela. Ez hori bakarrik. Gero, hainbat besterako gauzak ere egon behar dira. Nik uste gure herrian gizarte mugimenduak oso aktibak izan dira eta gizarte zibila oso aktibatuta egon da. Baina esaterako giza eskubideen borroka ez da egon. Kakotxartean dinot, ez dut esaten giza eskubideen alde jendeak borrokatu ez duenik, baina hori ere oso modu politikoan bizi izan dugu. Eta askotan horrek ere fronte bat osatzen du batzuetan lagundu aldiguna, ez? Eta ni nahi nuna zan, bizkat ikustarazi nola hortik, balio simboliko handiko gauzak dauden, minarako balio dezaketenak, legeak txarto erabilita mina handiagotu egiten dute, eta astoratu egiten dute, inkluso dinamika sozialak, batzuetan ondo erabiliak balira, balio dezakete laguntzekotan. Orduan, hortan dago, nortzu jartzen dira lege horiek eta eguneratzen, noraino badagoen gogoa bultzatzeko. Nik lege horren atzean dagoen batzordean parte hartzen dudala, batzuetan ikusten dut zuk esan duzuna, justu. Batzuk nahi dute lehiatia administratibo bat izatea eta puntu, eta gainetik kendu. Eta gero batzuetan ere sentitzen duzu hor borroka dagoela, askok nahi dute zabaldu den hori itxi. Hori aurrera joan ez dadin. Kontziente direlako handik agian ateratzen direla nahi ez duten zeo zer. Orduan, ni bakarrik ekarri nahi izan dut ona. Hor badagoela nik uste potentzial bat. Eta gainera potentzial horrek fritu txiki batzuk ematen ditu, ez? Baina, gure esku dago gero hori aprobetxatzea, gure ganatzea balio badu. Animatu, norbait, venga, dele. Lagun batek beti esaten du lehenengo galdera dela zailena, eta orduan bigarrenera pasatzeko. Hori Ferrer kazetariak esaten zuen, hildako Ferrer. Egia esan asko da, jarri duzuen amai gainean. Izugarrizko bidaia egin dugu eta gauza asko aipatu dira. Honek bere digestioa ere behar du, ez? Pozoa pixkat. Hola, balin badokazu ez, urgentzizko zeo zer esateko edo galdetzeko baliatuta hemen direla. Bakarrik animatu, badago aukera hori, batzorde horren aurrean, giza eskubideen urraketa jaso dituzten pertsonen
eskaerak aurkezteko epea zabalik dago. Jende asko ez da enteratu, pentsatzen dulako hori badala Bakotxe Berriaren bitartez egin zen txostenean, dakito bukatu indala, ez? Ondo esan dan bezala, hori bakoitzak erabakitzen du. Batzuk nahi dute, beste batzuk ez dute nahi, ez? Baina, baldin balego norbaitek nahiko lukela, baina pentsatzen dula ez dagoela aukera hori, batzuetan nik sensazioa daukat, oraindik eta oso deskonektatuta gaudela, lege hortan dauden gauzak eta gero benetan herrietan bizi izaten diren kontuetatik, ez da? Ez dala ezaguna, ez dala horrenik animatu, ez? Baldin balego jende animatzegue, badaleku bat nun, gero eskatu daiteken, ez da? Aitorpen minimo bat, ez da? Hori da, azkenean zein da, batzorde horrek ematen duena da aitortza instituzionala, ez? Bai, horrekin egingo dana izango da nolabait osatu, bakoitzaren historia osatu, hor jaso egiten da, nolabait kontakizuna, gero kontakizun hori, nik uste urte batzuetan arituko garela, lege horrenpean nolabait kasuak aztertzen, kasu momentu enten 500, 600, edo badira eskaera asko aurkeztu direnak, baina askoz gehiago egon litezke, ez da, orduan, hori egingo da, gero indemnizazioa daude, baina nik uste horren atzetik gehiago dago aitorpen kontu ere simboliko zentzurik onenean, ez da? Egi hori aterarazi, batez ere, agian bat ere beste zerrikiturik izaten ez duten kasuetan, ez da? Epea jarri duzu abendu arte izaten dela. Ulertuta neukan iraiera arte zela, ez? Abendura arte. Abendura arte, bai, hori pandemia gora eta bera. Oso ondo, lusatu da. Bai, lusatu egin da eta uste dut abendura arte badala. Eta behar bada, igual, honekin lotuta ja bukatzeko, ez dut nik lusatuko badakin nekatua gaudela, Beste egunean Pako Etxeberriak hitz egiten zuen egiaren validazio instituzionalez, ez? Eta esaten zuen baita ere, herri mailan egiten diren ikerketak, Arantzadik edo Arbituzek egindakoak, ez? Ze garrantzia dakaten be, adibidez, udaletxeko plenotik pasatzea, ez? Nola baita ere, ematen zioltela beste balio bat, ez? Hor jasotako egia horri. Lehen esan dugun bezala, ez da bulegoko lan bat, baizik eta prozesuak egon direnean, herri batzutan, nolabait, biktima desberdinak bilatu dute hizkuntza bat, eta hor ere konplizidadea egon da alderdi politikoekin, eta prozesu oso baten ostean atera ahal izan da, argazki bat nola edo hala partekatu daitekena, hori nik uste urrea dela zentzu sozialean, eta baita ere, egiari zor izandako prozesu bat dela, egia ateratzen da. Batzutan izaten danean, ukatzen dela dana, prozesu desberdina daude, eta horren bitartez ateratzen dira modu objektiboago batean, Sortziak eta hogi dira, neko zenukete zer esan bukatzeko, jaketa bigarren galdera ere ez da iritsi, baina ni segur nago pila sortuko zaizkigula bihar. Bueno, oso ondo, iritsi da. Bueno, arratsaldeon, oso gustora sentitu nahi zueri entzuten. Egia da, arlo desberdinetan, bezalako jendeak eta egiten dezuten lana, ari esker, askotan azaltzen dirala emaitza txiki horiek, eta baina horreri buruz bai bi galdera nahi nituzke pixka bideratu. Bat, lehenengo hitz egin du nahi, hemen transizio baino lehen, golpe militarra eta gero izandu ziren izugarrizko historio horien inguruko inongo balarazik inez eta pasa den bezala pasa, orduan zerbait bideratu izan bazan, zerbait lanketa hau egin bazan, zeureski orain egongo ginateke kontestu honetan, hori izango litzake pixka bat galdera, eta bigarrena galdetuko nioke lege gizonari, orain ikusten danez eta musika entzuten dugunean,
politikariari, kongresuetan, eta horako ez, memoriaren historian, eta izugarrizko, valorazio negatiboa egin dezakegu, osea, atzeragoaz, ez dute onartu nahi, eta hori nola ikusten da zuen eguneroko lanean, osea, nola ikusten duzute hori, osea, emaitzak aurrera atera nahian, eta holako ofensiba bat, ez, inondikan ere, gertatu diran gauzak argitu nahi ez hori Madridik eta alderdi politiko nagusien artean, batez ere, orduan, maila horretan bai kezkatuan nagoela, osea, ez da erresa, eta nola ikusten dezute horrei buelta nola eman, ez? Hori izango dezake pixka bat zuen ikuspuntutik. Bueno, zaila da esatea zer gertatuko lukeen hau guazen edo ez, baina nik uste dut, lehenengo galdera esaten duzuna, nik uste dut ezetz. Osea, gauzak nik benetan, osea, egia prozesua eta biktimekin egin bazen lan bat askoz lehenago ez ginateke egongo gola, nik oso argi daukat. Osea, nik sinesten dut sakonki, zauriaz errespetoz zaintzen direla. Errespeto badik ez dira zaintzen. Eta errespeto bihurtu behar da politika bat, biktimengan eta gizartengan, eta hori ez da gertatu ez dena, orain dela urte asko. Eta trantsizio garaian ere ez zen egon atzera begira apurketa bat. Hau onartu ezina da. Eta onartu ezina hori, eman zen beste herrietan. Eta azkenengo, eta denbora asko galdu egin genuen lege hori lehenago eta ez dakiz zer, eta memoria eztabaidan eta holan, ez badago apurketarik horren pasatuekin. Pasatua ez da geldirik. Pasatua jarraitzen du. Eta hori da historia bat. Osea, ez badago hori Surafrikan inor ez du erreibindikatzen apartheid. Komisio ostean. Argentinan, inor ez du erreibindikatzen diktaduraren emaitzak eta ondorioak eta holan oso argi gelditu ziren informe de CONADEP, gero etorri ziren lege batzu, baina gero bihurtu zen beste politika bat bihurtu zen dinot. Prozesuak ez dira errez, inon ez dira errez. Zuk ikusten baduzu Argentinako prozesua. Hori 84 izan zen Comisión Nacional de Investigación sobre Desaparición Forzada, la CONADEP, informe Sabato. Baina gero, Raúl Alfonsinekin, zabaldu zenean, diktadura jaitsi zenean, hori zabaldu zen esparru sozial bat hori egiten, baina gero etorri zen Menen gobernua. Eta Menen gobernuarekin etorri ziren Ley de Obediencia Debida, punto final. Eta hori itxi egin zen dana. 8 edo 7 urtetan. Eta gero, hori onartu ez zutenak izan ziren amak, Madres de Plaza de Mayo, jarraitu zuten, eta amamak, abuelas de Plaza de Mayo. Eta abuelas de Plaza de Mayo ikusi zuten nundik sartu lege hoien aurka, eta hori izan zen bere desagertuak izan ziren umeak. Eta horrek botatzen du azkenean lege horiek. Gero egon zen sententzia bat, Korte Interamerikanaren Peru beste sententzia bat aplikatzen Argentinan, ez dakizet, baina hori ematen zuen ezina zela, hori zen horizonte bakarra, eta atzera bota zen. Eta hori izan zen borondate politikoa izan zenean, Kirchner gobernuan, baina hori izan zen bultzatuta, amen eta amamen, Plaza de Mayoko amamenak. Haien adibide barik ez litzateke izango Convención de Desaparición Forzada nazioartean orain. Nazio batuan, ez legoke izango hori. Orduan, historia da zelan bideratzen dugu gauzak, onartu barik, onartu ezina dena, eta bizitzen gara egunean,
onartu ezina bihurtu da normaltasuna. Ikusten badugu Trumpen, egia ez da inporta. Heldu gara momentu batetan, egia ez dela inporta. Nik esan, Trumpet insultatu aldu, edo esan aldu, ez dakit, Zentroamerikako migranteak direla terroristak, eta ez du ezer gertatzen. Ez da ezer gertatzen. Orduan, hori da bizitzen garen garaia, baina gauza horiek onartu ezina dira. Eta usten badugu esku hori, gauza guzti hori, ez dakit nun politikoen eskuetan, galduta gauz. Gizarteak jakin behar dugu eta argi izan behar dugu gauza horietaz, hori bultzatzeko, hori da beste herrietan ikusi duguna ere. Eta hori da niretzat mezua edo guk bizi izan dugun ere esperientzia. Hori ezin badago bide bat. Politikariek normalean ez daukate argitasun asko horretaz, askotan ez daukate interesei batzutan. Eta askotan potere gehiago daukatenak gero eta borondatik itxiagoa. Baina hori onartu ezina da. Eta lan honen indarra da legitimitatea. Ez da polizia, ez da ejertzito, ez da dirua. Da legitimitatea. Eta hori da bultzatu behar dena, nire ustez. Horrekin lan egin daiteke. Nik partekatzen dut, hori egin duzun, kezka baino aldi berean argilunak daude. Memoria historikoa lehenengo memoria, Espainiatik begiratuta memoria historikoaren lehenengo eztabaidak, oso txiroak izan ziren orain egon diren eztabaidakin. Naiz eta gero batzuetan eman agian ez dela onartuko edo onartuko dela edo, baina eztabaida ja beste plano batean jarri egin da. Badirudi inkluso egia batzorde eta hitz egin da, lege zirriborrotan, Espainia mailan. Orduan, honekin ez dute esan nahi, ni erabat baikorra naizenik eta ez, baina badago jurista batek, hori irakasle aleman batek Jerin izenekoa esaten zuela, zuzenbidea borroka dela, borroka zibilizatu, esan nahi dut, legea ez da goitik bera erortzen dana, baizik eta gero baita ere nolabait bultzatzeko bidea eskatzen duena, ez? Ni bai sinisten dudala egia zatika, ateratzen azten danean horrek bultzatzen duela, ez? Nik gogoratzen naiz, lehenengo 200 pertsona aitortuak izan zirenean, eta ez da oso ezaguna izango gure gizartean, baina egintzanean lan hori kursalean egon zen halako ekitaldi bat, eta beteta zegoen kursala, ez? Eta momentu unkigarria izan zen. Hor jende pilo egon zan da, nik sentitu nuen jende asko, hor zegoen jende asko, ez dut esango erabat dana konponduta zegoeni, baina horrek indar pitin bat eman egiten zitzaien aurrera egiteko. Orduan, beste bide imperfekto bat zabaldu eginda lege honen bitartez, nik sinisten dut hainbat pertsona aurreratzen ari direla, eta horiek bultzatzen dute egiz zatitxo bat, ez? Etaren biktimekin ere askotan gertatu dan bezala, ez? Lehen erabatukatuak izaten ziren, inoretzan haietaz arduratzen, pertsona bat hiltzen zutenean, inoret zegoenan, eta gero bide bat eginda, eta gauza askoa aitortu egin zaizkie. Badakit gero ere, gauza guztietan bezala, manipulazio politikoa egon da, baina biktimen alorrean, hobekuntzak egon dira, ez? Ni sinistuta nago, errealitate mingarriak daudenean, eta hoien egia ateratzeko bideak zabaltzen direnean, hoiek bultzatzen dutela. Eta nik ez nuke sinistuko duela 5-6 urte, honelako lege bat izango genukeenik, deitzen dana giza eskubideen urraketen ingurukoa indarkeria politikoa dela eta. Eta nik badakit gero, batzuetan ez da iristen, baina nik badakit horrek bere inpaktu izaten duela ere, giza eskubideen munduan, alegia, etortzen direnean kontalariak, nazio batuetatik, errealitatea ikustera, eta horrek elikatzen du, aldi berean gizartea enpoderatu dezake, gizartea apoiatu daiteke, nolabait giza eskubideen mekanismotan. Bada, batzuetan gauza astiro dijoana guk nahiko genukena baino, txikiagoa dena guk nahiko genukena baino, muga askoz gehiago dituena guk nahiko genukena baino, prozesua hor dago, orduan argi ilun horietan gelditzen naiz argi izpikin, eta argiak dauden
neurrian itxaropena eta aurrera egiteko bidea, ez? Zaila izango dana, baino bada bidea. Bai. Nire aldetik pare bat gauza, batez ere bigarrena, ez dakit, bildur pixkatekin sartu nahi du bat, baina, botako dut. Lehenengoa, hemen ere amnistia legea izan zen punto final antzeko zerbait. Eta garai hartan, borron eta kuenta nueva aldarrikatzen zuten haiek, gaur egunean dira mendikuzale hutsa. Eta presoen arazoan esate baterako bere politika guzia da mendekoa. Zeren presoa daudenak esan nahi du kunplitzen ari direla zigor bat. Legea jarri dio zigor bat, kunplitzen ari dina. Hoi daukate eskubide batzuk eta denbora bat kalera ateratzeko. Baina hemen aldatzen joan dira kodigo penala eta azkenian persona horien jarraipena kartzelaldian jada mendiku kontua. Orduan, hor dago problema handi bat, biktimen inguruan, justizian inguruan eta hoi dena. Baina, karo, hoi da, gaur egunean, Espainiko estatuan dagoen politika ofiziala. Horren atzetik daude holding batzuk, daude presio indarrak eta politika horrekin aro daudena. Hori aldatzea ez da izango gauza erraza. Urbildu pizkat mikrofona, mesedez. Bai. Eta bigarren gauza, hau esate baterako. Biktimekiko errespetoa, biktimei mine ez ematea, nahi horrek asko kezkatzen hau. Eta askotan, nire buruari esaten diot, esate baterako oan sortu da, eztabaida bat presoei egiten zaionian, ongi etorri bat kalean. Eta nik askotan esan dut, nire ustez eskubidea dute, baino litzateke ere, sektore hortan pensatzea, guk preso hori kalean egiten baldin badigu ongi etorria eta beste batzuk minduta sentitzen baldin badira, igual, naizta legez guk eskubidea izan, egin beharko genuke beste tokietan jende hori mindua sentitu ez dezan. Nik uste dut eztabaida hori egin beharko litzakela, modu honean eta batez ere horregatik. Ez inposatzen dizutelako gauza bat, baizikan zu berez ez duzutelako inoren sentimentua mindu nahi. Baina sentimentu mindua oso zabala da. Eta, karo, nik entzutzen diot, Denis Itsasori gai honen inguruan mailu bezala kolpatzen, baina gero, Denis Itsaso gobernuaren arduraduna hemen ez du ezer esaten guardibizil torturatzaile batek kondekoratzen diotenean. Eta horri nahi eta askori kriston min ematen digu. Eta hola daude Espainiko polizia eta guardizilean zenbat eta zenbat minan eragileak estatuak ohoratu egin ditula. Eta hori ere biktimarekiko mina da. Zer esanik ez, joaten naizenean Espainin zehar, eta ikusten ditzanean, ohandika zenbat tokietan, Franco, Mola eta hoien aldarrian, eta ni diktadura garaian represialertanua izan nintzenek, nahi hori mina ez jartzen hau zutan. Orduan, biktimarekiko sensibilitate hori adarra asko dauka, eta bakoitzak berea. Nik nereari egiten diot hori, eta, pentsatzen dut, merezi duela gauza horien inguruan ere itxeitzea, baina hori diot, Mina oso zabala da, eta ez dagokio bakarrez eta. Eta hemen, sektore bat hipersensibilizatua dago, sektore batek egiten duenean gauza bat. Baina beste gauzetan ez dauka sensibilitate gila. Eta orduan, presuen kontuekin, hipersensibilitatea. Baina guardizilen kontuekin eta hori, hor ez dago sensibilitatea. Orduan, gauza hori ez ere izin beharko litzateke bakoitza bere tokian. Hori da nire iritzia. Oso ondo, mila esker. Ez dakit bost minutuan zehazea esan nahi dezuten, bai, orain bai izteko. Eskerrik asko. Ni horregatik esan dut lehenago, zauriaz errespetoz zeintzen direla.
errespetu barik ez direla zaitzen. Biktimen zentralitatea ez du esan nahi biktimak arrazoi politiko daukatela. No. Eta nik kritikatu egin du lehenago erabil politikoa ere. Alde desberdinetako erizpide desberdinetak erabili jendearen oinarrizko dignitatean zalantzan dagoenean hori ezin da onartu. Nik badaki gauza horiek egiten dira. Fasismoren simbologia ezin da onartu. Zelan egin ekitaldiak, sensibilidade desberdinak kontutan hartu eta zelan bideratu gauza horiek konstruktiboak izateko gizartean, hori uste dut erreflexio interesgarria dela. Baina legea ere, badago ere, naiz eta badakigu legea ere erabili den zenbat aldetan ere alde batetik ikusteko eta ez ikusteko beste gauzak, baina nik uste dut asko, badakigu gauza asko segun nor daukan poterea gauzak egiten dira edo ez dire egiten, baina horrek ez dio emoten historia hori arrazoi gehiago. Eta nik uste dut horregatik esan du lehenago, legitimitatea da giza eskubideetako oinarria. Eta ez indar politikoa edo zer esaten duen bat edo bestea. Eta ni badakit, ni lan egin dut zenbait herritan, giza eskubideaz lan egiteko hiltzen zaituzte edo egiten dizute dana. Ez arriskutan jartzen gara edo jarraitzen dugu egiten gauzak herri desberdinetan. Eta ze portaera politiko dauden horien artean, horien aurrean, hori argi daukat. Baina nik uste dut ez duguela, gizarteok, gizarte sozialak eta gizakiok, argitasun askoz gehiago jakin izan behar dugu horretaz, ez erreproduzitzeko potereak normalean erreproduzitzen dutena. Hori ez duen esan nahi ere gelditzea inor ezer ez pasatzen bezala, baina nik beti sinesten dut gu jarraitu behar dugu lerroak, nola bideratu gauzak, eta badakigu badago jende asko izten joango dela, edo nahi duela izteko estrategian martxan jarri, baina horrek ez dio emoten arrazoia, ematen dio indarra, agian, izango dut indarra, baina arrazoia dago giza eskubideetako kultura batetan edo hortan oinarduta dagoen neurrietan. Eta hori da niretzat importantena. Ez bere, azten bagara beste politikariek edo ez dakiz zer potereak egiten duten bezala alde desberdinetako sesgo horrekin bideratzen, azkenean berriz lotzen dugu gauza. Hori da niretzat eta hasi ginenean gauza batzuk egiten, dekretu horrekin, limitazio pila bat zegoen. Problema pila bat zegoen, baina zartu ginen, hau da aukera egiteko gauza bat. Eta gero, egon zenean izugarrizko eztabaidak, pero kasu hau, nola baloratzen dugun, zer pentsatzen dugun gauza horietaz, eztabaida horietaz, importantena izan zen giza eskubideetako kriterioak argi izan. Eta giza eskubideetako kriterio horrekin, egon ziren gauza pila batek esaten zuen, pero este viene de tal, el otro viene de cual, no. Hemen kriterioak dira hauek. Eta hauek eman zuen aukera aurrera joateko. Azten bagara usten gauzak beste kriterio politiko eskuetan, galduta gauz. Hori ez da errezeta bat, baina da, nik itxienez sinesten dudan eta emaitzak ematen duen bide bat. Naiz eta egoera zailak eta politikoki ere zailak izan, nik uste dut bide horretan insistitu behar dugu. Gauzatxo bat, nik sinisten dut askoz gehiago zuk egin duzun hausnarketa bide horretan, interpelazio bat dago horren aurrien da nola egin gauzak
guk eskubidea daukagu, baino ez mintzeko, modu espontaneon da. Eta ez dut sinisten presiño politikopean gauzak egin behar direla, da beharrez, borroka bat balitz bezala, ez? Badakit oso zaila dela, ez? Baina lehen, olako zeo zer esanen nun, ez da buenismoa, baina begirada garbia badago, gauzak negoziatu daitezke, itxegin daiteke, bilatu daiteke moduak, ez? Bakoitzari berea emateko. Eta nik pentsatzen dut edozelan ere gauzarik garrantzitsuenekin, giza eskubideen urraketa larriekin, hor egia ariketa egin beharra dago. Ze hori azaltzen danean, denetarako ematen du, guztientzako etxeko lanak ematen ditu, eta hau ez da ekidistantzia, hori duela 40 urte edo ekidistantzia hitza ona zan. Oin bilakatu da olako beste hitz bata bestearen gainean jartzen duena, ez da kontu hori. Nik uste giza eskubideen urraketa guztiak serio hartu behar direla, eta sinesgarri izan behar garela hortan. Gehiago sentitzen ditugun edo gutxiago sentitzen ditugunekin. Hor kode minimo bat egon beharko litzateke. Hori respetatzen den neurrian, gero bilatu daiteke, adar horietatik eta dauden arantzak eta nola kudeatzen. Baina fede txarra edo begirada txarra dagoenean blokeatu egiten da. Orduan, batzuetan joko horiek egoten dira, eta paniko morala ere erabiltzen da. Eta nik uste dut hori dela la prueba del algodón. Giza eskubide urraketa guztiak serio hartu. Hori ez da batzuk erabili besteak izkutatzeko, ez, bakoitzari berea eman, baina bakoitzari berea eman. Orduan, nik uste horrek lagunduko ligukela, behintzat muina haundi batean, kontsentsu minimo bat bilatzen, kontsentsu erabateko ezinezkoa da, ze beti egon behar dira familia politikoa, baina minimoa oreka sozial bat bilatzeko. Ez dut beraz sinisten holan ez, orduan orain zuk esan behar duzu hau, hori ez da modua. Hori holan ez genuke ere konponduko gure familia barrunda arazo larri bat dagoenean. Bilatu behar dira ere moduak, ez? Orduan, batzuetan olakoak edatu zenean nik uste, baita ere jakin behar dela ze tonikatan egiten diren, eta dinamika honetatik eta abiatu eta horiek indartu, ez? Horrein bai, hemen usten dugu mila esker danoi, eta mila esker Jon eta Carlos heldu berria nondik, oraingoan? Kolombiatik eta hemen egotagatik. Mila esker danoi, mila esker etxetik edo zaudeten tokitik streamingez jarraitu gaituzuenak, eta mila esker Oiartzungo udaletxeari ere. Y haces así. ¿Tú te crees que yo veo a través de la pantalla? Te veo justo la punta del dedo así que asoma y no te veo. Te he dicho, te decía, levanta más o más. Está bien. Vamos a cortar la transmisión.